Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Iritsi zaigu azken eguna zinemaldia bihar amaituko da, baina guk gaur utziko dugu Kursal pareko estudioa. Izan handiak bezala, maletekin iritsi ginen pasaden astean Zurriola etorbidera, beste behin Donostiko zinemaldiaz gozatzera. Eta nola gozatu dugun. Aldi berean unkitu eta barrez lertu gara Maspalomasekin. Sekulako memoria historiko ariketa egin dugu Popel, Karmele edo Onbuaren itzalarekin. Azken borondaten tabuak puskatu ditugu variazioak eta jone batzuetan filmekin. Gure artean harremantzeko modua, zalantzan jarri dugu Aro berria eta Nosotrosekin. Aurreritzi arrazistekin topo egin dugu El Regalorekin. ¿Y tú con quién vives? A ver. ¿Jone? Yo con mi aita y con mi hermano pequeño. Yo vivo en Madrid. Es que no he estado nunca, ¿eh? ¿Y te irías? Zalantzarik gabe, zinema gosea asetu zaigu. Ez ordea, Euskal Zinemara inoizko Euskal Ekoizpen gehien izan dituen edizioa da hau, baina oraindik gehiago nahi ditugula aldarrikatzen jarraituko dugulako. Gehiago eta euskaraz noski. Horregatik doala hemendik besarkadarik ez duena zinema euskaraz egiten ari zareten guztiontzat eta balio dezala zinemaldiak sinergiak egiteko eta proiektu gehiago ereiteko. Guk bitartean, aurtengoekin gozatzen jarraituko dugu. Gaurko programazioari begira, bi nabarmenduko nituzke. 100 metro, zinemaldiko klasikoak atalean eskainiko den arratsaldeko 4etan Tabakaleran. Eta Zeru Ahoak, ikusi genuen 2020an telesaionen lehen zatia, naiz eta komentatu digun bere sortzaileak lehenengoa ez duzula zertan ikusi bigarrenaz gozatu ahal izateko. Aurreratu genuen guk atal batzuk ikusi ditugula, baina orain zuei egokitzen zaizue. Nik besoa eman zuk esku hartu, ala ere beldurrik ez didazula diozu. Hemen sortzen diren proiektuetarako hainbat proposamen ditut. Aipatu dugu memoria historiko ariketa handia egin dugula aurten zinemaldiarekin eta uste dut bide horretan jarraitu behar dugula. Grebei buruzko pelikula batekin agian? Gaurko egunez, 2012an murrizketen aurkako greba orokorrak Ego Euskal Herria geldiarazi zuen. Euskal Sindikatuek 3 urte eta erdian 5. greba orokorra antolatu zuten 2012ko irailaren 26an. Mobilizazio egunak jarraipen handia izan zuen eta polizia kargek hainbat tentsio une utzi zituzten. 110.000 pertsona inguruk parte hartu zuten eguerdian Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean deitutako mobilizazioetan. Eta arratsaldean beste 60 Euskal Herritan egin ziren manifestazioak. Beste proposamen bat memoria ariketa egiteko. 1926ko irailaren 26an abiazio frankistak Bilbo bombardatu zuen. 6 aparatuk birritan jaurti zituzten bombak herritarren gainera. Bezperan ere airez eraso egin zioten hiriari eta 2 egunetako erasoek 96 hildako eta 650 zauritu eragin zituzten. 1926ko irailean bombardatu zuten Bilbo lehenengoz, baina gerra osoan 40 bider izan zen halaxe erasotua. Aurelia Candes López, Clara Saldunbide, Corpus Sati
Eta Bilbo bombardatu zuten egun berean frankistak sartu ziren Arrasaten, ordurako Arrasate Araskok Bizkaira ihes egina zuten. Frankistak gerturatu ala ebakuatu baitzuten herria. Hainbat egunez, iraun zuen fronteak Arrasate babesten, baina armamentu desorekak eta abiazioan bando frankistak zuen nagusitasunak eraman zuen Eusko gudarosteak atzera egin behar izatea. 1936ko gudak eta jarraian etorri zen errepresio frankistak Arrasaten zauri sakona utzi zuten. 40 pertsona eraiak edo desagertuak, 100 baino gehiago espetxealdi luzeekin zigortuak, inolako berberik gabeko epaiketa fartzen bidez, eta 200 lagun baino gehiago espetxeratuak edo langile bataiotetan behartuak. Bilauak edo eroiak esango du historiak, epaitegitatik kanpo behar luke hilobiak, espetxetan... Eta pelikulak egiteko moduko gertaera gehiago, gaurko egunez duela 45 urte Munichen eraso terrorista bat pairatu zuten. Gaueko 10:19 Oktoberfesteko esparrura sartzeko ateetako baten ondoan, zakarrontzi batean zegoen bomba batek eztanda egin zuen. Guztira 13 pertsona hil ziren eta 200 zauritu baino gehiago izan ziren, horietatik 78 larri zaurituak. Biktimen artean aurrak ere bazeuden, orain arte ekintzarekin lotura ofiziala izan duen terrorista bakarra ere hiltzen Gundolf Kohler, Wehrspos Group Hoffmann eskuin muturreko taldeko ikasle alemaniar militantea. 1981ean biktimen omenezko plaka bat jarri zen gertakariaren lekuan. Monumentu txiki bat geroago 2008an osatu zena. Bertan, ohikoa da loreak uztea. Zein da modua begirada bat pizteko. Tira baina itzul gaitezen aurtengo zinemaldira. Gaur Josean Mengoetxea etorriko da gurera, baldin eta zinemaldiko taxia iristen bada bera jasotzera Bilbora garaiz uste dut. Arazoak izango ditugula berarekin entrevista egiteko, baina tira hauek dira zuzenekoaren kontuak urteru bado lanen bate zinemaldian eta gaur horren inguruan ere ariko gara. Eta Nuska Aristimuño ere bertaratuko da, espero dugu berak arazorik ez izatea, nik uste hemen inguruan da biela, beraz, etorriko da. Hombre bala dokumentala egin du eta berarekin arituko gara. Mikel Erentxuni buruzko dokumentala da. Badakizuen horrekin ez dugun arazorik izango, Maria Romero Laspiorrekin dagoeneko iritsi delako eta berarekin badakizuen moda zariko garela alfombra gorriaz sortzaile eta sarti sautzaz denetarik. 100 metro pelikula izan da urtengo klasikoak saian aukeratutako bat, eta horren inguruan ere hitz egingo dugu Euskadiko filmotekarekin. Eta Aitor Etxebarria musikariarekin ere ariko gara, beraz dena prest dugu gaurko abiatzeko. Entzuleok iraiak 26 ditu gaur, eta ostirala da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleoko Jana Maritorenak enbe egunon. Egunon! Eta zuekin entzuleoko Juri Ezeizarrandi, egunon. Egunon! Eta mikrofon ondo jarrita daukala baliatuta zuekin Maria Romero Laspiora aspaldiko egunon. Aspaldiko, egunon. Ondo. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1024 du, goizak 10:18 minutu, iraiak 26, eta gu dagoeneko hemen lau gara, horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Datorrera, eta bidean geratzen dela. Josean Mengoetxea gizajoa sufritzen ari da, bere tasia ez delako iristen, baina berdin maite dugu, ez da bere errua gainera, zer egingo diogu, tasia ez pasaio iristen gizajoari. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean.
Entzuleo goizeko 10:19 minutu ditugu, hemen gabiltza, zuzenean gauden bitartean, produkzio egin nahiean, gauza konpondu nahiean, eta gauzak nolabait bere tokira eraman nahiean, eta lortuko dugu, ez daizuela zalantzari geratu. Eta geratu niri gogoa geratu zait nola hartu arnasa hau entzuteko, eta horrexegatik jarri dugu. Ideia hona inigo. Bai? Bai, ze pentsatu dut. Gustura entzuko nuke abestia osorik sarreran aipatu du, loreak eta aipatu ditugunean, eta oso ondo inigo. Asko gustatu zaitera baki hau. Gola saltzeko nola hartu arnasa airea falta bada minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu minera oitu denak ezin du zein eroso zegoen oroitu. Zein da bidea barrenak liberatzeko bakardadea une bat ezagurtzeko nola hartu arnasa. Tira, eta egunero bezala gu maite dutekin abiatu behar dugu gaurko bigarren kafea, eta oian Maritorena genberi bere maite dut askatu behar diot, ez zazu jarriola sorpe-sorpegia bian, alproja alakoa, hemen zera, harrapatu naute dirudien orpea hartzen. Ez, nauze harrapatu, baino neukan oso itxuratua. Baina, bueno, zinemaldian gaude, zinemaldiaz ari gara, aurrekoan ere nik uste du zinemaldiari buruzko zerbait aipatu nuela, baina ni oso zinemaldi zalea naiz, oso barrutik bizi izan dut beti, baditu nire kontraesanak ere ez, badakidalako, bueno, zenbat da beti segurazki diru ere joaten den, bueno, produkzioa, gauza txoiek ere baditut, baina maite dut, onartu behar dut, eta aurten ere nire egoera oso berezia izan da, eta eskerrak eman behar dizkiot, ze sentitu naiz oso babestua eta oso zaindua zinemaldi hontan. Baina jende guztiaren aldetik. Eskatu behar izan badet lan aurreratu alizateko pelikularen bat zuzendaritzatik, pasadidate sarreran dagoen pertsonak, oso ondo hartatu nau. Zineman printzipen ere asko egon naiz, eta bertako langile guztiekin, denborak, ezakizer. Orduan, bai, oso eskertua nago izan duten jarreragatik. Egia da, ez nindukela harritu beharra egian ez, amatasunaz ari naiz, eta egia da, askok esan dutela, hau da benetako kontziliazio bat, bai, umea eraman dudalako, egon delako nirekin pelikulen aurkezpenaren aurretik, gero ondoren, horre egon da, ekipo asko ere oso atseginak izan dira umea ikusi dutena momenturen batean erdi negarrez egoela eta horre egon behar nuela nik edo dena delakoa. Eta bai daukat barruan hori ez, zergatik harritzen hauen jarrera honek, ez, pentsatzeak ez zelagola izango, edo izakit, baina aldi berean bai oso eroso sentitu naiz, eta orduan eskerrak eman behar dizkiot mundu guztiari. Entzuleak bai ez da dezake kontziliazioan beste leku batzutan ere ondo hartatzen zaituztela. Bai. Izarra izan da gure zinemaldiko izar txikina. Beren batean kontatuko diozu, zenbat gauza egiten zenituen berak hilabete gutxi zituela. Bai. Argazkiren bat badago naiz irratiaren mikrofonotan bera besotan duzula, eta oso argazki ederrak. Bai, egia esan politia da. Bai, erakutsiko izkigu gero danak. Goiuri dago oraintxe momentu batean, berak nire postuan balego oraintxe esango liakela, ai, pollito. Zer dizu, pollito? Ai, oian, aizko oso arronago zutaz. Ai, ama. Goiuri. Hemen dena gune gara zukatuko dugu. Ya está. Ai, ama. Ai, ama. Jakina da ez jakintasuna dela tokio. Tira, Maitu,
Esan, onartu behar dut lotuta sare polita aurkitu dutela nire inguruan, eta zu ere horietako batzea, eta beti eskertu didazu, osea, beti eskeni ez du zure burua ere horregotera, eta lagun asko ditut ere bere burua ere eskeni didatenak, egongo gara gu berarekin, eta hori ere eskertzen da. Osea, que negar gehioin. Ez. Hemen amatasuna zari garela, aspaldi gurekin entzun ez baduzue uinetan da, pixka liatuta da bilerako emakumea, ez elkar maitatzeari utzi diogulako, Maria Romero Laspiur, egunon? Egunon, bai. Bizitza, new life hau? Antzeko. Jakalak ezagutzen ditu nire txoko guztiak. Dendan egun oso bat, eta berriro amatxon dendara, amatxon estudiora. Eta, antzeko, oian antzeko. Zuk ere baituzu argazkiak erakusteko, begira nola ibiltzen zinean. Bai, txikitatik. Eske nik, partos jarri nintzen estudioa. Baina nintzen goizea, eta eguardia nintzen komunera, eta esan dion jain behin ikuste, eta martxan da hola. Eta egunera jaio zen gara. Bai, azken egunera arte lanean, eta hospitalean egon bitartean bai, lanean, ezin zara geratu, azkenean autonomo garenak eta pixkat, eta bakoitza beran hori, gure proiektuak daukagunak, ezin gara geratu, beste ume bada guretzako, bai. Orduan gaintzen ditut, bi ume, hor sartenean ipinita, nintxuzunak begizken du, orduan, baina ondo, oso ondo, bai goguak inboitatzeko, aspaldiko partez. Nik uste dut, azkenean aldiz, zinemalian izan zen laburez gortia. Bai, ez daiteke? Bai, gerora gire zer bat egin dugu, ez? Zinemaldi ostean. Edo asmo aukire nuen azken hori. Dakat, en plan, amnesia. Osea, pasatzen dira inbeste gauza, jaiatzen direnetik umea, niretara gara pixkat bizitza berri bat bezala. Osea, urteak jaizun kala, urtea eta hori izan da pixkat, 8 hile, 9 hile, beste mundu baten. Beste mundu baten. Eta bitartean sortzen gainera. Sortzen, ikasten, egunero ikasten, porque azkenean da ikasketa bat egunerokoa. Eta, baina oso pozik, bai, egia esan. Eta hori da, bueltatzeko bai goguakin, onja hori aurreskolan hasi da, orduan bai izan da pixka soltatzea, aurreko hilabetean hasi zen, eta poliki hori bai adaptatzen, adaptazioarekin berantzako, guretzako, eta danentzat, ez? Eta egoera berrira. Baita bai gogoakin proiektua berriro gogo sartzeko, lanean hasteko pixkat denbora gehiagokin, eta hori. Hemen gure txatean gauz asko edauzkagu hemen, ikusi zuen Netflixen festa, Ander la Calle, nire maite dut da, etzaki taldea bueltatuko dala, ze ona taldeko, zelako kantak utzi zizkion. Oso azkar irakurrizu. Ander la Calle Netflixeko festan egon zela kontatzen digu gorkak? Suposatzen dut. Ander la Calle galdetu beharko zaio orduan, zer gertatu den festa hortan, ez da? Nik uste dut, hau egin konpondezakegula momentu batean bai. Bai, hemen Gorka Santestebanek baldin badeo Ander la Calle Netflixeko festan egon zela, Ander la Calleri, esango diogu, pasatzeko gure setetik kontatzera, hori egia den eta ze pasatzen Netflixeko festa horretan. Zenbat pelikula ikusiko zituen Ander la Callek, baina zenbat parranda egin dituen ere galdetzeko moduko alitzateke. Maria Romero Laspiur, maite dutak ez ditugu bukatu. Ez ditugu bukatu. Goiure zeiza. Zein zure maite duta? Bueno, Mariak ez du esan edo bai? Ez du esan bere maite duta. Baina uste dut, implizitoki badagoela, kalabizitza, ez? Pixkate maite duela. Hori da. Eta bebai hori ikustea, oiana bezala, bazelan danak ez, pixkat indarra ateratzen dugun ez dagoen toki, topatzen dugu indarrak, hemen egoteko eta toki guztietan egoteko, eta alai egoteko, naiz eta lorik ez egin, eta hori dena, esnatzen nahi, eta zate dut, ez dut egin lori gaur, baina berdin dio, posik nahu. Ze ona. Goiuri zein azure maite duta? Tamalez maite dutez bat ekarriko dudala, pentsatu dut. Ados? Aipatu nuen atzo edo eren egonez, hemendik kamioi batzuk ari direla pasatzen, fragmentos telesaia iragartzen dutenak. Eta egin dutela horrela marketing kanpaina bat,
kamioi bakoitzean jartzen duela, nola fragmentos telesaia dan harreman erromantikoei buruzkoa eta usturen ingurukoa egin dute kanpaina bat, eta zinemaldiak irauten duen bitartean kamioiak dabiltza bueltaka eta kamioetan jartzen du. Javier, Penelope, nola doa zuen harremana? Pedro, Begoña, nola doa zuen harremana? Chris, Elsa, nola doa zuen harremana? Eta orduan bueltaka dabiltza, eta guen hemendik ere pasa dira oraintxe. Eta orduan hartu dituzte, famatu bikote famatuak eta horrekin egin dute kanpaina ba. Javier Bardem eta Penelope Cruz, Chris Hemsworth eta Elsa Pataki, Pedro Sánchez presidentea eta bere emazte Begoña, eta horrelako izenak hartu dituzte. Badakizu zer, hasiera batean gustatu zaidala kanpaina atentzioa edo behintzat sortzen duelako horrelako jakin mina, baina pena ematen dit ez dutela euskal bikoterik hartu kanpaina hau egiteko. Ze kanpaina hau zinemaldirako egin dute, ze gainea rotulatuta daude kamioiak zinemaldiko maskorrarekin, eta emorroa ematen dit, publizitatea egiteko ez dutela kontuan hartu Donostian egin bertzela publizitate hau, eta ez dutela euskal bikoterik txertatu beraien publizitatean. Eta horrela esan da, tontakeria bat dirudi, baina lotu nahi nuen hau pixka bat, zinemaldian askotan eta pelikula askoren aurkezpenetan eta baita jaialdiak antolatzen dituen gauzetan batzutan ahaztu egiten zaiela Euskal Herrian gaudela eta hemen ere gauzak gertatzen direla, hemen ere gure unibertso propioa badugula eta pena ematen dit eta aurrekoan ez dut izenik esango, baino Star System, gure Euskal Star Systemeko kide batek santzidan kursalean zinemaldiko ekitaldi batean arrotz sentitu zela. Eta pena zeukala arrotz sentitzeagatik hain berez, berea den herriko eraikin batean, ez? Sentitu zuela, horixe, etzegoela lekurik berarentzat, bera euskal sortzaile bada, eta pixka bat egitearren lekua izarra hundiei eta edukitzagatik hain ikuspuntu, hain nazioarteko ikuspuntua, bagian hemengo bertako sortzaileak ez daudela hain zainduak, eta hori ez zait bat ere gustatzen, ze zinemaldia da, Donostiko zinemaldia eta zinemaldia egiten da hemen, eta da nazioarteko zinemaldi bat, baino egiten da hemen. Eta ordan, haizu, kamioi horietan, gero pentsatu dut, ezagitze izan jarriko nuken nik, ze bikote jarriko nuken, baina adibidez, zergatik ez Jon Itziar zuen harremana ondo. Jon Olivares eta Itziatientza. Ez? Euskal bikote bat. Zergatik ez? Ez lioke xarma gehiago emango kanpainari egin izan balute esfortzu hori hemen txertatzeko? Ez dakit, horrezten dut. Arrazoi duzu. Bale, horixe. Bai. Hala da. Horixe. Pentsatuko ditut bikote gehiago, eta Euskaldun bikoteak. Fragmentos pelikulako, telesaieko... Ezaman dute pixkatola famatuak. Famatuak, bai, biak famatuak, noski. Bai, egia da, igual Euskal Herri mailan prentza arrosa edo horrela, ez dela asko eramaten bez, ez? Ez, baino... Naiz eta bikoteak izan, Itziarratientza, eta ez dira hain mediatikoak, ez dakizan esplikau. Ez dira hainbeste erakusten edo, jo, eta horregaitzik igual... Baina arrazoia da kasu guztiz, eh? Egia da, baina, bueno, gainera nola dan kanpaina bat, abizenik gabea, ja, jolasten dute, zuk ja jakin behar dezula nor diren, ez? Jartzen du, Javi eta Javi, zuen harremana ondo, eta orduan zuk badakizu direla Javi Ambrosi eta Javi Calvo. Baina, claro, zergatik ez, beraientzat hemen Euskal Herrian jakin behar dugu Javi Ambrosi eta Javi Calvo zein diren, baina ez dute Euskal Herriko bikoterik jarri, berez hoiek dira jakin beharko genituzkenak, edo gertuago, ez? Bueno, horixe. Bueno, bai, edo sartu internazionalak. Osa, plan pixkat nahaztu, ez? Bai. Gure bikote egia da, gure Star Sistema ez dela hain ezaguna, eta kasu hau entzularitzaiola hain ezaguna egiten, baina Asier eta Marian izan litezke bikote bat. Zen Marian Fernandez, Txintxua Filmseko ekoizlea, ja bada Euskal Zinearen ekoizle erraldoi horietako bat, eta Asier Altuna, Kixi Altuna, bada zuzendari oso ezagun bat, ez? Hori izan diteke bat. Oski.
Claro, gero da beste batzuk, ez zula, batzuk batzuk ezin dira esan, sekretuak dira. hori da, ez dakigu oso publikoak diren. Claro, beste ez batzuk hori da bai. gauzia. Hori ere, bai, baina Igual ez dira publikoak. adibidez, Jon Olivares eta Itzi Atientzia publikoak bai. dira, eta beraien Instagrametan argazki asko jartzen dituzte elkarrekin. Ez dakit, Barbara eta Borja. Bai, Goenaga eta Borja Senber. Horiek bai direla, Oso, pixka mediatikoa. oso bikote Bai, mediatiko bai, bada, bai. ez dakit, ba hori. Mediatikoa eta transpolitikoa. eta Bikote transpolitiko kontzeptua... Eta dena, orduan, begira, hor aukera ona zegoen, eta... Bai, hor aukera ona zegoen adibidez. Bida. Bai. Bueno, Gainera hori, jendeak ezagutuko zuela, osea. Claro, Barbara eta zituela, Borja, bai. Bale, jazta, barkatu luzatu zait nire maite dut eza, baina hori xekotatu nahi nizuen. Ez, ondo, Zuria falta da. Hori da. bai. Mira, nire maite dut lotuko dut atzoko pelikularekin, eta bide batez balia, aukera mango dite Flores para Antoniori buruz hitz egiteko, Antonio Floresi buruzko dokumentala, eta pixkat protagonista Alba Flores bere alaba eta haren familia dituena, eta benetan oso dokumental ederra egin zitzaidan. Uste dute doluaren inguruko dokumental bat dela finean, baina dolu oso atzeratu baten inguruko dokumentala ez. Segunuke Alba Floresek dolu hori, beraitaren galeraren dolua, transitatu duela 25 urte beranduago pelikula hau egiten. Eta oso polita iruditu zait, hori eta horren inguruan sortu diren enbat osnarketa, eta nola, bueno, rodaje honek eta noski dokumentalak beti du, ez, fikziotik zerbait, kamera bat aurrean kokatzen denean, den aldatzen delako, ez, principio incertidumbre delako hori sortzen delako, eta baina gauza asko oso egiazkoak egin zaizkit, eta egiazkotasun horretan oso unkigarria egin zitzaidan berriro aldarrikatuko dut, aurrekoan bezala zinemetan negar egiteko espazio batzu behar ditugula, behar dela butaka batzuk negartientzako, ze joatzeko pelikula zan, benetan gozo negar egiteko horietakoa, eta ekarriko nuke hona esaldi bat, atzo nere saretan elkarbanatu nintzen oso impactantea egin zitzaidan, eta da, nola Alba Floresek esaten duen, nik beldurra nion doluari esan zidatelako bat pena ziltzitekeela. Beraite hiltzen denan 8 urterekin ari ematen dioten azalpena da, aita pena zilda. Gainera, Antonio Floresen eriotza oso eriotz gogorra izan zen, gordina, beti egonda suizidioaren alori horre egan, nahi gabeko sobredosi bat izan ote zen, edo zer gertatu zen, baina da penak eta bere amaren, Lola Floresen eriotza zeragin izan zuen. Oso jarraia izan zelako. Eta orduan ari izan zioten aita pena ziltzen, eta orduan berak dolu horri atea itxi zion, ze penak doluak beldurra ematen zuen, ordaz hilegin daiteke norbait. Eta nola denborarekin konturatu zen, ez izan zela, momentuan hartzen diren erabaki horitakoak, gure aurrei nola hitz egiten diogun gauzetaz, hor uste dut gozak zertxobait aldatu direla, ari garela, zerbait ikasten, baina, iniz ez dela erresa ez, eta oso pelikula sensiblea iruditu zitzaidan, eta benetan... Gogo pila bat ikusteko, ze gainera Izaki Lapuestak sortu du, ez, berakin batera. Eta Izaki Lapuestak bere badauka beran historioa. Osa, Baita. Nik uste, hori oso polita iruditu zaitu bai, zelan denbora, pasada denbora, ez dakiz emat urte, 18 urte, ez emat esan dozu? 25 urte garoko ziren. 25 urte, klaro, beraz ekan 8 urte hil zanean beran nahi. Denbora hori eta gero... Ez barkatu 30 urte, berak orain 38 ditu orain. Zelan denbora guzti hori eta gero, ez? Zelan bueltatu pixkat momentu hortara eta berreskuratu bisipen guzti horiek edo... Bueno, bueltatu, beti egunero bizitzen dozuz, ez? Egunero gogoratzen dozu, supongo, baina zelan bueltatu, zelan bizi zenun zu txikitan momentu hori, ez? Eta, baita Romeria pelikula, bebai hortaz dijoa. Ez da berdina, baina da pixkate zelan Carla Simone... Ikusi duzu ez? Ez dut ikusi orain, gogo handiarekin ere, baina ez daka denbora askorik. Zinemaldi honen, eta ez da kritiko kizate ondan zerbait, ulerrezazue kontzeptua, eskizofrenia kritiko honetan, usut, ia pelikula horok dauzkala, aldeko eta kontrako kritikak. Agian Maspalomas da, kontrako kritikarik entzun ez diodan pelikula bakarrenetakoa. Baliteke. Beste guztietan... Bai. Los domingos ere kritika kristononak eukitu. Egia da. Akaso los domingos izan daiteke beste. Baita, Eta uste dute jende asko orientzu didala. Askorentzat urrezko maskorraren borroka horretan egon daitezken bi pelikula ere badira. Baina, ez esan mar nuen? Ez,
Romeriaren inguruan, Romeria. nik oso kritika honak entzun da nituen, zinemaldira iritsi den arte, eta zinemaldian ere kritika txarrak entzun ditut. Bai? Bai. Bueno, baina Beraz, gogoa daukate. Pixkat historioa iruditzen zaidalako, benetan bebai holan berezia, azkenean Karlan Simonen gurasoak ere hil ziren sidarengatik, eta bueno, drogek ekarri zuten epidemia horrengatik, ez? Eta pixkat, bueno, antzekotasuna dauka bebai zentzu horretan, zelan eriotza, bai, zure gurasoen eriotza, baina ez eriotza natural bat edo gaixotasun batet ekarri duen eriotza bat, baizik eta hori. Ez beste era bateko eriotza, eta zelan bizi izan dozun zu txikitan, tabu guztiekin, eta, bueno. Bai. Nik izango gauket gaina Romeria ikusteko. Gogorra izan kozan, ez? Bi pertsonai hauentzat, ez? Alba Florenzentzat eta Karla Simonentzat, zelan bizi zure haurtzaroa, historio gogorra, hain gogor horrekin, ez? Haure, esan beharra daukagu, mugaz bestalde entzuten gaitu zuen Euskaldunontzat, egia da Florestarren historia hau oso Euskal Herriaren hegoaldean bizi dugun errealitate bat dela. Espainiar kultura, iparraldean frantziar kultura askoz presenteago daukazuen bezalaxe, guk ere espainola oso presente izan dugulako, eta bada nolabait Espainiar kulturaren eragin horietako bat, eta beraz, akaso, diodan bezala, gure entzule batzuentzat ez da historio hain ezaguna izango Florestarrena, eta bada pixat Espainiar kulturaren isla bat, baina egia esan nahi Espainiar kulturaren barruan oso maitatu egin zaizkidan figura horietako da Antonio Floresena, eta bere musika. Eta konturatu nintzen gainera batzutan gertatzen da, konturatzen zarela, ostras, uste zuenuna baino zalegoa izan zara. Nik gogoan dut nire lehenengo gitarra bestien artean Antonio Floresen baten bat bazegoela, pianoarekin jo dudala, eta bere musika oso txerta dute egon dala, naiz eta ja bere ezagutu dugunean guk, Antonio Flores iaia hilda zegoen, nik 10 urte nituen, eta nik esan horreke ondoren ezagutu nuela baino eta bada pixkate familia hijito batetik eta flamenkoaren iturrietatik edanda, beste estilo batzuetara, eta gauza oso interesgarrietara iritsi zen artista bat, eta pelikula benetan niretzat oso gomendagarria, behintzat historiak nonbaitetik harrapatzen bazaituzte behintzat. Jungo gara ikustera. Hori da, nik uste merezi duela. Nila daka lista bat, neguntarako, pelikula pila bat ditxura nire listan. Ez dut euki astirik zinemara juteko hilabete hauetan, eta ja lista, ikusi duten bakarra zirat izan da, eta, zirateko bai hori, kritika onak eta kritika txarrak. Denetarik. Eta hori, ikusi duten bakarra hori izan da, orduan gogoz nago, beste pelikula guzti hauek ikusteko. Baina Maria ez da etorri ona zinea hitz egitera, da bintzatez hortaz bakarrik, hemen moda hitz egitera etorri gara, eta alfombra gorrian ikusi dugunaren inguruan aritzera etorri zara, Maria. Hortarako denborarik hartu duzu, pixkat kotillatu izan duzu batzuen eta besten modelituen inguruan. Bai, beti daka denbora horretaz. Ez, baina, nahiko ibili nahi hemendik pasiatzen, azkenean umeakin askotan, hori, oin denbora asko pasatze kalean, lehen baino gehiago. Eta gero manifetan egon gara, konzentrazioetan ere, eta hori eukido denbora, sare sozialetan ikusteko, eta pixkat, kotillatzeko, zelan ibilia zen aurten alfombra gorriak. Eta, pixkat, alfombra gorrietan egon den olan berezitasunen bat da erreibindikatiboak izan direla pixka pelikula guztietako gehien. Edo behintzat, Espainiar produkzio eta Euskaldun produkzioak jantzi dituzten pertsonaiek denak eraman dituzte ikurrak eta erreibindikatiboak, ez? Gazaren gaza apoiatzeko edo gaza bultzatzeko ikurra hauek. Eta, ordua zan. Ze, ja, oindela 2 urte hasi zala gazan genozidio... 2 urte, ia. 2 urte, ez? Urrian hasi. Bai, ia 2 urte. Dara matzaguz horrela. Palestinan badakigu denbora asko. Egon ginean hitz egiten. Bere inguruan bere garaian. Zu han egon zinelako. Egon nintzen oindela 3 urte. Ja, edo 4, bai. Oindala asko, ja. Bai. Segiduan pasatzen da denbora. Bai. Baina hori, hau oindala espalditik dagoen zerbait da, ez, gerra mutu bat, baina, gazan gertatzen ari dena orain bertan, ja da pasada bat. Eta geratu behar dugu, ezta?
Eta, bueno, alfombra gorrietan ikusi da. Ja, jendea daola nekatuta, eta bueno, behar degula internazionalki erakustea geratu behar dela. Egia Egia da, da, zinemaldia gertatu den bitartean gauza asko gertatu direla. bai, esan nahi nuenik, zinemaldiak eskaintzen dizkizun foko eta kamera eta mikrofoiek horrela erabiltzea, niretzat eskertzekoa dela, eta egongo da norbait esango duenik, zertan laguntzen du Jon Azpiurrek kufia bat jartzea. Laguntzen du. Ze hemen daude nazioarteko zinema jaialdi bada, hemen daude nazioarteko medio asko argazkiak egiten, gero beraien egunkarietan agertzen da, egunkari horiek jendeak irakurtzen ditu, sare sozialetan jendeak kontsumitzen ditu argazkiak, eta ikusten du badagoela, edo babesa adierazi nahi zaiola publikoki honi, eta horrela mezuak kalatzen joaten da. Beste mezuak kalatzen joaten diren bezala, eskuin muturreko mezuak eta gorrotoaren mezuak ere pixkanaka tantaka iristen zaizkigun bezala, babesa ere iritsi daiteke. Hori Bai, da. eta nik uste dut kasu honetan sortzen dena bai dela pinpili pausa edo tximeleta efektu bat, ez? Oso gauza txikiek sortzen dutela eragin txiki ertain bat, eta eragin txikin ertain horiek beste batzuk, eta erabaki politikoak, eta aspaldiko eztabaida bada, iritzi publikoaren menpe daudela, eta iritzi publikoan eragiten dela, bakoitzak alduen tokitik, eta bai, dudarik gabe netzat eragina duten gauzak dira. Gero aste honetan gertatu da, Donostiak harreman instituzionalak hautsi ditu Israelekin. Gero norbait entzuten ariko da, eta esan bai, baina horrek, bai, beti egongo dira bainak. Bueno, baina aurrera paso bada, eta hobeto da hori ez baino, ez? Orduan, bueno. Ziur, ez dakit, Donostiako bizileta alokairu zerbitzu publikoa edo auskalo zer badagoela Israelek kontrolatzen duen teknologia baten menpe. Hain txertatuta dago Israel gurean. Bai. Bueno, eske ekonomian oso txertatuta hori da, dagoen. gertatuko direla horrelako gauzak, baina garrantzitsuak dira, pauso oro, eta gero egia da, koherentzia hori exigitu egin behar dela. Duela gutxi Jaurlaritzak sinatu du, kontratu multimilionario bat, kartzeletako presoen jarraipen eta kontrol horiek egiteko, eta hori gertatzen da, Espainiako bueltako manifestazio eta akzioak nolabait kritikatzen zituen bitartean Jaurlaritzak, ez? Diozu, ezin duzu bide baketsua aldarrikatu eta gero kontratu multimilionario bat sinatu Israelekin. Dirua dagoen bitartean, ez? Gauza horiek exigitu egin behar dizkiegu, baina uste dut pauso hauek garrantzitsuak direla, eta gero manifestazio oso jendetsuak ikusi ditugula, pelikuletan oso momentu unkigarriak, Jin Jahaben ahotsa edo La Voz de Jin Jahaben pelikula zinemaldian egoteak izan du inpaktu oso zuzena, ez? Zinemaldiak duela aste batzuk kaleratu zuen komunikatua, ura non erabate Israelen genozidaren aurka kokatzen zuen instituzionalki zinemaldia bera. Uste dut oso garrantzitsua dela, bai. Eta, egia da, artista internazionalei gehiago kostatzen zaiela, ez, agertzea ikur hauekin edo, ez dakiz zergaitik, igual bildur gehiago dagolako. Egia da, Bardemek emietan atera zuela bebai kufila zapia ere ez, aldarrikatzeko, eta valentiaz, azkenean estatu batu badakigunez Israelen lagun oso... Baita pentsa, estatu batutan zinean eta pixkate Hollywood barruan gertatu behar izan da halako aliantza pro-Gaza edo pro-Palestino bat, tartean Bardem eta besteen bat ekoizle eta zuzendari eta aktore. Hasi dira poliki-poliki. Hori da, indargune bat sortzeko elkarrekin beldur gutxiago ematen duelako hau sortzea, ze boikota oso gordina da bestela. Bai. Eta azkenean hori estatu batuetako, zinean eta bar, Israele baditula beran tramankulu guztiak. Azkenean hor dago, judutarren pixkat kuna da, ez? Bai. Eta, Juliette Binochek Canneseko alfombran erakutsi zuen soineko oso eder bat. Kate Blanchett. Kate Blanchett izan zen hori da. Hori izan zen gaina gesto bat superpolita, superdotorea. Eta erabat ikonoklasta, ez? Debekatuta zegoen eta ezer egin gabe egin zuen, ez? Egin zuen. Gero zinemaldi alternatiboak kartelerako erabili zuen. Oso polita. Baina ze ondorio suposatu dituen, da zemat kritika da zemat presio. Lehenguan hemen Donostian Juliette Binochek ere, Palestinaren aldeko aldarria egin, baina horren atzetik Hamasek baituak askatzeko deia, ez? Nolabait, pixkat parekatu nahi edo. Bai, por si acaso, sartzen dugun Hamasena, baina, eske nik uste gainera horiek, azkenan oso, pertsonai publikoa dira eta bildurra aukiko dute, normala da, ere,
ulertzen dut. Baina, bueno, bai, beti, por si acaso hori sartzen dugu, ez, jamaseina. Bueno, a ber, niretako garrantzitsua, hori, ikusi direla ikur simboliko pila bat, hori, badibidez, Jon Elazpiurrek, Alfombra Gorrian Karmeleren, aurkezpenean, kufila jantzi zuen txal bat bezala. Eta, bueno, bebai guretzako da, palestinoa edo... Gu beti palestinoa deitu diogu. Guretzako izan zen, txikitan, edo gaztetan, guretzako zapia, beti eramaten genuen zapia. Bai. Oso barneratua geneukan janskeretan, eta, bueno, pixkat janskera borroka edo. Bai, bazen pixka badu, Bazan, Eta ontsen, derrepente, Alfombra Gorrietan dago. Bai. Eta, bueno, derrepente, beste zentzu bat ematen dio, ez? Eta aldarrikapen modu oso elegantea da, era berean. Elegantea, bai. Ez erresan gabe, ari zara esaten. Nik duela pare bat urtego gertatzen hasi zenean, berreskuratu nuen, armarioan nuen kufila bat, nintzen erabiltzen ari, edo nartu barra daukat, garai batean erabili nuena, baina gero, eta asko erabili dut, berdin dio forropolarrakin baldin mazoaz, edo amerikana batekin baldin mazoaz. Claro. Eta pixat modara ekarriz gatazka politiko hau, modan ere, ze keinuekin egin daiteken nolabaiteko erresistentzia eta nolabaiteko borroka, ez? Eta hori, zinemaldian ikusi dugu, bai. Bai, eta hori, eta oso polita da, eta bai hori beste zentzu bat ematen diozu, ez? Azkenean, bueno, guk ja, hain barneratu gekagun, nik uste dut kalean, bueno, gu gaztetan igual ikusten genuen eta zekigun be ze zentzu zekan horrek, ez? Ja guretzako zen janskeraren parte moduan. Bai. Motxila altuzak edo zapatilla salomonak zian moduan, ez? Total. Eta ontsen derrepente, ikusten dozu Alfombra Gorrian, eta zatu, eta zer gaitik, igual jende asko, igual da ona pixkate despistauaz, eta zer gaitxik ipini dago hau edo, bueno. Eta bai elementu bat artisaua oso dotorea dena. Azkenean eskuz egitako zapiak izaten dira askotan, eta eskuz sortutako estampatu bada. Orduan, badauka, ez dakit, zelan da, andaluzak, zelan dira horiek ipintzen direnak, tipo... Bai, zapi ondia horiek, Manton de Manila. Pues Manton de Manila, bai? Piskat, Manton de Manila, baina Palestinako kulturako mantoi bat. Bueno, Jaizkibel konpainiak ere kufilaren estetika hori baliatu zuen, bateri jendeari animatu zion, ez erabiltzera, baina gero ontzen hor mural edo tela erraldoi bat kufilarekin sortutakoa oso estetika ederra ematen zuena, ez? Eta eraberrian, edertasun horretan, zegoen borroka bat, ez? Komplementuetan ere aizu, zinemaldiko komplementu estrella bihurtu da Sandia Imana. Bai, Sandia Imanaz txapa, ez? Eta gero baita... Imana esaten dut, ze txapa bera, eta hau bada nik zerbait eskertzen dudana. Zuloak egite ditu. Nik batzutan min askorekin jartzen ditut txapa batzuk, nahi duzulako kausarekin bat egin, baina izara zure kamiseta berria zulatzen. Eta Imanak ematen du beste lasaitasun bat, batez ere, arropatik batetik bestera aldatzeko. Eta horretan, badakizu, zeinek zulorik egin gabe, zeinek eraman duen osagarri honena, Maria, egon da lantalde bat, oso originalak izan direnak. Bai. Aroberriaren aurkezpenean, egon dia danak sandia jaten. Iruditu zitzaidan oso polita, azkenean gesto, bueno, pixkate informalagoa, zelan Alfombra Gorrian janaria jaten. Bai. Eta sandia jaten, eta, bueno, bai. Irudia guapisimoa da, nik enokan ikusita. Oso polita da, bai, batetik ez da ohikoa Alfombra Gorrian jatea. Hori da. Eta bestetik, irudikatzeko sandia bihurtu delako Palestinako babesaren ikurrez, debekatu zituztenetik banderak eta horrela hainbat lekutan aldarrikapenetarako sandia bihurtu da horren adierazle, eta izu, sandiekin agertzea Alfombra Gorrian, iruditzen zait, txapo. Aroberriak ikusteko gogoa bere badaukat, Ikusi dugu, ja. Bai, eta ez moduz? Gustatu zaigu, berezia da. Berezia, ez horregaitik. Pixkat zinema desberdin bat, ez? Hori da, desberdina da. Bai, uste dut ez dela pelikula eta aterat, ze pelikula polita ikusi dudan. Da gehiago, ze zartako zinematografikoa jaso dudan. Bai, hortik. Bueno, behar ditugu lakoak, bai, ze polita kolorearekiko, hori bai. Bai, ez, eta polita bada, Noretzat sortzen du alako, ez dakit, iraganaren rekreazio bat, pixkat, zer irati gorosti dikatzo kontatzen zigun, ez, dokumentalaren mugan zegoela, baina fikzio bat zela, ez, eta ikusten dugu iragan bat, pixkat, nostalgiko xamar ere jar gaitzakeena,
komunitate bizitza horretan, naiz eta kontraesan mordoa eta pelikulak berak biltzen dituen, baina, Beste bat apuntatuko. nik uste ikusi beharreko pelikula dela, pixkat horre, ikusi behar da, gero gustatu edo ez, uste dut, Baina behar den horietako bat, bat, hori da. hizkuntza berri bat, hori beti da interesgarria, azkenean freskotasuna ematen dio, ez? Arteari eta zinemari eta danari, beharrezkoa dira horrelako gauzak. Eta gero komentatzea, ni gaur etorri nahi jantzita pixka Baita ere, horixe da. Kameran ikusten da, bai. Venga, gaur ikusingo jatala, Noski baiet. Kamiseta hau adibidez da, erresuma batutako kolektibo, diseinadore kolektibo batek sortutako kamiseta, eta fondo guztiak edo diru guztiak dira gasara bidaltzen direnak. Eta erosi ditugu kolektibo desberdinetako kamiseta jaimeketanik, horrela bultzatzeko pixkat, laguntzak edo biltzeko, eta bar. Aitortza bat egin behar dut, nire lehenengo murgiltze sakon-sakona palestinar gatazkarekin, izan zen Jesus Artetxe izeneko aktivista batekin, dela, aipatu dugun Maria Romero Laspirren Kalaren aitona. Hori da, guketxian hori, da tema bat egunero, gai bat egunero. Gogoan dut Tolosako aldizkari baterako, Tolosako egunkarirako, ataria da orain, baina orduan hitza izena zuela esango nuke, eta ni kolaboratzen ari nintzen, 18 urterekin karrerako lehenengo urtean. Esan zia, daizu badago tipo bat, Palestinaren aldeko Euskadiko mugimenduan oso sartuta dagoena, eta eskatu digu hau bestez, ez da gizerari zen momentu hortan konkretuki gertatzen, baina berak nahi zuen historia kokatu, ez? Eta geratu ginenan bulegotxo bat zegoen, eta hasi zen mapak ateratzen, eta dokumentuak ateratzen, eta liburuak ateratzen, eta ni atera nintzen bilera hortatik da, neuken orrialde bat. Eta zen nahi zue, ez dindet orrialde bikoitz bat egin, ze informazio gehiagi daude. 3 ordu egon ez berarekin. Dago material visual bat hemen magikoa. Tipo honek kontatu dit, poeta palestinar honekin egon dela duela gutxi Cisjordaniako ez daki non, eta gero gauza pilo bat zuden, eta orduztik beti izan da pixkan ere referentea urte askotan da topatzen non bakoitzean, eta Donostikapen palestinar taldeak egon zirenean berare tartean zegoen, eta gauza mugimendu askotan. Eta gainera berak ez daki inglesez, beti junda palestinara bakarrik, inglesez jakin barik, eta danekin ulertzen da, hori da, pasada bat. Eta kontatzen dizu, historio batzuk, daramatza... Karagarriak. 30 urte, 30 urte, Palestinara juten eta bertako jendarekin laguntza eskaintzen eta abar, ONG-ak sortu ditu, eta danetarik, ez? Eta ez baditugu entzule, ez badugu Jesus Artetxe gurera ekarri orain arte, da euskeraz entrevistak egiteko, ez delako moldatzen, ez delako animatzen, baina bestela... Euskeraz badaki, baina holan berantxapa kontatzea euskeraz ez dut uste. Ze bestela dagoeneko bigarren kafetik bider pasatu bagenuen. Eta bera, superposi gainera. Bueno, pixkat moda giroan eta ordu goizeko 11ak bueltan ditugula, aipatu beharko dugu Josune Arakiztainen pelota edo larruzko soineko hori, ze izan da pixka niretzat zinemaldiko beste kolpetxo horietako bat, nola esku pelota baten, txango nuke eskuz jokatzeko pilota bi larrupiezekin egiten dela, bi zortzirekin, bi zortzi elkar josiz, eta horietako batekin, ez dakit horrek korpiño izena izango luken. Esango nuke. Baina, uste dut oso arropa interesgarria sortu dela hortik, eta... Nei pila bat gustatu zait, pila bat, eskunfunk, da, eskanfunk, hori da, ez dakit nola esan inoiz. Zaila da, Ontsen gainera da, SKF... Hori da, skfk.eu, da, Instagramen. Ez du lortzen irudia topatzea orain? Bere Instagramean daude argazkiak, esku pilota moduko bat dekonstruituta, esango nuke, eta horrela egin dute, kortxe bat bezala, zoragarri... interesgarria zelan euskal kultura, zelan, doktoretasunez sartu alfombra gorrian. Hori da, kontzeptu interesgarria da, eta haizu, berak esan zuen, oso eder sentitzen zela, eta hori ere garrantzitsua da, ez? Egon daiteke soineko bat oso politia dena, eta zu gazten duzu, eta igual zu etzara sentitzen eder, eta orduan, ja soineko ez da ederra. Zu ez balin bazara ondo sentitzen, ez bazaude eroso, Ez que eroso sentitu biazara, ze azkenean mozorrotuta berekin zara. Hori da. Eta niri asko gustatu zait,
Josunek zinemaldian erabili duen hau eta gero, badakizue laguna dudala eta Izaro. aipatu egin behar da. Aipatu egin behar dudala. Asmatu dut, ez de azter. Uste, aste guztien ez dugula Izaroren kanturi jarri, Goiuri. Ez dugu jarri. Ez jarriko dugu. Venga, momentu. Nahi duzuna, edo zer gauza. Oso guapasi joan, bai. Esan bia dugu, soinekoa oso polita zala. Bueno, Hori da. konjuntoa, esan soinekoa bez. Hori da, bai, berak abestu zuen irekiera galan, zinemaldiko irekiera galan, eta badakizue bere unibertsoa, bere azken diskaren unibertsoa badela pixka bat elurra, mendia eta txuria, eta pixka bat bere diskoari omenaldia eginez ere, txuriz jantzita joan zen pixkat jeti alfombra gorrira, eta izu, jakin ezazuela, Vogue modako aldizkariak zerrenda bat osatu zuela best looks edo horrelako zerbait, eta Izaro sartu zuen. Jarri zuten Izaro. Beste azpimarratzeko bat, Zen guztau jazu zuei. Guazeneko taldeak, Euskal Zinemaren galan eta ondorengo festan bazera matzan hola bizpairu pertsonek oso nabarmentzeko soinekoak, eta asko maitatu nituen, lehen aipatu dugu Ander Lakaiek, jantzi zituen galtzak. Eta ez dakit azaltzen, Maria Romero Laspiore dugu, jurez horrek nola izan da, baina ziren galtza batzuk, imaginatu, pintza beharrean, pintza erabat tolestua barruraka, ez dakit, ez dakit nola esan argazkiren bat topatzen dugun. Bai, ze horrela azalduta ingo... Baina, begiratzen badidazue, azalpen ematen dizudan bitartean igual errezagoa da. Hemen galtzak horrelako tolesdura oso bat barrurun sartzen zana. Oso galtza eleganteak ziren. Baina argazkiara gutxi beharko dizugu, ez dakit oso ondo azaltzen. Egia da, aurten Eneko Sagardoi nahiko sobrio jundala. Baina Pellileko honak esan digu galdetzeko asko gustatu zaiolako uste dut. Dotore junzan, Linea diplomatiko dun traje gurutzatu hori. Hori. Bai. Hori asko gustatu zaiela. Hori polita zan, bai. Bueno, beti diplomatikoa, atzo bai Colin Farrell uste dute traje diplomatikoa batekin juntzala, eta, bueno, bai, pixka da, zerbait desberdina, baina liberean. Eta bira, ez dugu denbora asko izan, eta ez dugu orain izango, baina Karmele pelikula lasai ikusteko aukera duzunean, Karmeleren jantzitegia egin behar dugu. Bai, ez dut Nerea Torri Jose horre Goya saritarako izendapen bat ja sinatu duela. Ez dut esaten saria jasoko duenik, baina izendapena uste dut, izendapenik ez palin badago, akaso manifat antolatu behar dugula. Ze, bai, Karmelek 1940ko hamarkada hori kokatzen du batez ere, 37an hasten da. Eta Parisen, deserrian, eresuinkako jendean nola bien, gero Venezuelara nola joaten diren, eta estetika nola aldatzen dan, argiarekin batera, bertako argiarekin batera, zinematografikoki ere, janzkera, eta oso... Koloreak. Bai, uste dut interesgarria, akaso saio oso bat eskin geni zaioke hemendik aste batzutara pelikula ikusten duzunean. Bai. A ber, oine zinemara joan behar naiz. Bai. Ikuste la pelikula guztia, bai. Eta Mas Palomasek ere badu berea. Beste giro batean. Beste estetika desberdina. Mas Palomas estetika pixka bat. Mas Palomas. Oi, modan jarriko da orain, Mas Palomas estetika. Bai, badago hor mundu bat. Aizue, 11 eta 2 minutu dira, azkenean gehi egitzegin modaz, baina ukiko dugu aukera, ze Goiuri nik entzun diot Maria Romero Laspiurri esaten, ja kala pixkate kosikortuta dagoela, eta ja hasi behar duela pixkate berreskuratzen aparkatu dituen gauzak, eta aparkatu dituen gauzen artean, bigarren kafeko kolaborazioa zen, beraz, gainera, badakizu, ikusi duzu, etor zaitezke gure laborategira kalarekin. Ja, bai, posten nahi, Goiurik egiten ditu. Kala gainera oso txintxua da. Euskal Zinema zuzendari bat deika daukat, eta agian hartu jotu telefona. Bueno, Goiuri Zeizarandia badoa Euskal Zinema zuzendari horren deia erantzutera, eta guk Maria Romero Laspira agurtuko dugu. Bai. Baina Maria, orain honetan, bai, laizter naiz zeitugu gurekin. Laizter ikusiko gara. Ados, besarka da hondi bat. Kalari, Jaimeri, Jesusi eta guzti. Esango diet. Entzuleok, bagoaz azken ordukoaren bila, Bilboko estudioetan zai dauka Itxaso Leon lankidea, eta azken ordukoari erreparatuko diogu segituan, hemen teknikoki denak kokatzen baldin badut. Orain bai, Itxaso Leon, egunon? Kaixo, bai, egunon, ezagutu berri dugun albiste batekin hasiko gara, ertzaintzak 18 urteko mutil bat atxilotu duela bart, hilketa saiakera egotzita. Atxilotuak hainbat labankada eman zizkion biktimari eta ondorioz ospitalera eraman behar izan zuten. Gertakariak gaueko 9 aldera izan zen, Bilboko Abando auzoan biktimak eta erasotzaileak elkarra ezagutzen zuten aurretik eta antza desadostasun bat izan zuten iraganean. Kalean zegoenak gazteenak labankadaz eraso zion biktimari, lepoan torak
laxean eta gorputzeko beste atal batzuetan zauriak eginez. Biktima ospitalera eraman behar izan zuten. Atxilotuak polizia aurrekari ugari ditu eta gaur goizean bertan utzi dute epailearen esku. Aipatuko dugu ere gaurko egunera begirako aurreikuspen bat, Gasteizko lorazainen greba, izan ere 6 hilabete bete dituzte ostiral honetan greban eta aldarrikapen gisa, langilek manifestazioa deitu dute arratsaldeko 6:30 aurrera. Hiriko bizilagunek borroka justu horri babesa eman diezaioten. 6 hilabete hauetan hainbat bilera egin dituzte lan harremanen kontseiluaren zerbitzuan, azkena joan den asteko ostegunean bertan, baina horietan ez da oraingoz aurrerapen garrantzitsurik izan. Eta nazioarteko aipamen bat, epaimai federal handi batek James B. Comey ikerketa batzorde federaleko alegia FBI-ko zuzendarioia inputatu du ostegun honetan, Errusiak bere 2016ko kanpainarekin izan ditzakeen loturengatik. Naiz eta karguak oraindik ez diren publikoki ezagutarazi, Justizia Departamentuko iturriek Estatu Batuetako komunikabidei adierazi diete epaimai handi horrek Comeyri aitorpen faltsu bat eta oztopo delitu bat leporatu dizkiola. Justizia Departamentuak duela egun batzuk aurkeztu zuen auzia, Trumpek Pam Bondi fiskal nagusiari bere aurkari politikoen kontra egiteko eskatu ostean. Administrazioaren ustez, Comeyk sare sozialetan eta adierazpen publikoetan izandako jokabideak bere karguaren abusua suposatu lezake eta zuzendarioiaren aldekoek berriz politikoki arrazoitutakotzat jo dute akusazioa. My heart is broken for the Department of Justice, but I have great confidence in the federal judicial system, and I'm innocent. So let's have a trial and keep the faith. Entzun duzue, FBI-ko zuzendarioiak sare sozialetan argitaratutako bideo batean aitortu duenez, lur jota utzi du Justizia Departamentuak, baina konfiantza agertu du sistema judizialean eta errugabea dela berretsi du. Gurera itzulita aipatuko dugu, trafikoari dagokionez ere badugula berri bat emateko, izan ere Gipuzkoa 6-3 bat errepidea itxi berri dute 31. kilometroan, Urretxualdean, norantza bietan gainera istripua dela eta adi beraz, litekena delako hor inguru horretan autopilaketak sortzea eta hemen utziko dugu oraingoz informazioaren eguneratzea. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan helduko diogu informazioari berriz ere, guk bitartean, bigarren kafe hartzen jarraituko dugu zuekin zinemaldiatik egingo dugun azken saio berezi hau, joan den ostiraren hasi eta konturatu gabe Goiuri, astea joan zaigu. Astebete pasada. Dozena batzuk protagonista, pertsonaia eta jende igaro da gure set honetatik. Bide batez Josean Bengoetxea aipatu dizuegu, gaur nunbait zinemaldiaren produkzioa norbait nahastu egindaren taxia Bilbora iritsi behar horretan, gizajoa nahiko agoi hauta zegoen, baina esan diot Joseani konponduko duela errez Goiuri. Badakizu nola? Nola? Bigarren kafea hasiko dugu berriz ere normal, gure Tolosako laborategitik eta esan diot saxofoiak herri behar duela. Zaiten tzuleak badakin Josean Bengoetxeak saxo jazza oso ondo jotzen duela. Bueno, sartuko dugu gure bigarren kafeko iruditerian badago Mikel Urdangarini furgoneta izorratu zitzaionekoa eta orduan etzen iritsi elkarrizketara eta badago nola ez, orain Josean Bengoetxea eta bere taxiarekin arazoak. Bueno, guk badauzkagu hauek gure zerrendan eta gero noiz behinka egiten ditugu kontatu tartean behin eta horrela osatzen da bigarren kafeko unibertsoa osatzen dute gauza hauek. Gure horrengo protagonista puntual eta zintzo iritsi da taxiaren beharri gabe. Vuelvo a amar con lo mismo que me fui, con pocas cosas que contar. Baldakigu benetan nor garen? Edota nolakoak garen? Ausartzen algara gure barrenak erakustera bere argi eta itzalekin. Edota baldakigu geure buruarekin bizitzen. Horiexek dira Hombre Bala pelikulako protagonista den Mikel Erentxunek bere buruari egiten dizkion galderetako batzuk. Anuska Aristimuñok egindako dokumentalean, Mikelek bere burua biluztuko du. Bere musika ibilbidean berneratuko gara bai, baina hori baino askoz gehiago ezagutuko dugu. Gaur bertan estreinatuko da pelikula Printzipe Antzokietan arratsaldeko 7 eta 4 eta hementxe dugu bere zuzendaria, Anuska. Egunon eta zer moduz estreinaldiaren egun honetan? Egunon guztioi. Egunon. Zer esan, oso pozik eta irrikitan, unkituta, danok, ez, azkenean
Mikel ere Donostiarra, eta atzo hauean izketan nahitu ginen, ama, 24 ordu gelditzen direnean. Bilak urduri eta oso pozik. Bera ere urduri sentitzen da? Bai, hori dantzian. Begira hori dela zerbait ez Bai. pentsatzen duguna ohituta egongo da. Hoxe, Mikel bai. gauza hauetara eta ohituta egongo da elkarrizketetara, fokoetara, jendeak bere aurpegia ikustera eta ez da gertatzen, ez da pasatzen. Eta dokumentalean hitz egiten du berak urduritasunen bai. inguruan, eta pixkat urduritasun ezberdinen inguruan, ez? Zatu, Bai. kontzertu atariko urduritasun bat, da urduritasun bat, ona. Hori da. Baina, bueno, dokumentalan bizi duen urduritasun hori ez da inona, gaur biziko duena esango genuke, hori ere ona izango dela, ez? Bai. Pixkat, kontzertu style. Bai, baina justuki aste honetan nola elkarrizketa eta desente izan ditugula, batean hola esan nion belarrira, jo, eske, zoituta zade baino ni ez, eta esan zian, ontara ez da, Ez da inoiz ez da zoitzen. bat inoiz zoitzen. Bai. Harritu zian, bai. Bai. Baina nik uste dut hori gertatzen dela, ez? Oholtzak badu zerbait oso ezberdina dena, transformatu iten zaitu, eta elkarrizketa hauek, dokumental bat, gehiozea, zu, ez? Biluzik, ez? Pixka gehiago, eta nik uste horrek beste puntu baduela. Zu ere holtzan aitzen zea, ez dakit ezberdina den holtza aurreko urduritasuna, edo eta zure bizitzari buruzko elkarrizketa bat, edo lakon bat. Ja, egia esan nik, hain urduritasun ezberdinak Bai. jorratu behar izan dut beti, Claro. egunero mikrofono baten aurrean jartzeak ere sortzen du urduritasun Bai. bat, musika Bai. egitea holtza batean, Hori da, bai. entrevista bat egiten dizutenean, nork Bai. egiten dizun entrevista. Bai. Nik gozatu izan dut entrevista jasotzen. Bai. Da goran ditut, hola kazetari batzu Bai. zeinekin asko gozatu dudan, orduan, uste dut dokumental bat, ten protagoniz izatea baldin eta parean duzun dokumentalgileak eroso sentiarazi badizu, badela bai urduritasunetik bizi daiteken zerbait, baina Gustotik ere edo gozora plazerra. dijoan, eta uste dut lan honek ere baduela hori Bai. ez. Bai. Bai, noski, hombre, ohore bat izan behar da norbaitek zuri buruzko dokumental Bai. batekin nahi izatea, ez? Urduritasuna, baino aldi berean, wow, zakit, maitasunetik eta egiten baldin bada behintzat, uste dut, Zu galaxe egin duzu. Eta nik uste dut erosotasun hori, ez? Inigok esaten zuen erosotasun hori eman duzula, ze elkarrizketak oso intimoak dira, momentu honez edo eta momentu txarrez ere, ez? Hitz egiten da. Nola lortu duzu harreman hori pixka bat, bai Mikelekin eta baita beste gonbidatuekin ere? Azkenean, hori esaten genuna, ez pixkat maitasunetik, zintzotasunetik ere bai, ez, bion arteko zintzotasuna, eta gero binkulo bat sortzen bien artean, ez, zerbait segurua, eta bueno, pixkanak egiten den zerbait da ere bai, ez, hasierako elkarrizketa horiek kamararik gabekoak, eta, bueno, pixka bat biak elkarrezagutu, eta nik uste dut espazio seguru bat sortzen, eta hortik. Eta nola hasi zen proiektu hau? Zein izan zen abia puntua? Okerrezpanago baleuko ekoiztetxea zurekin harremanetan jarri zen, baina konta iguzu pixka bat nola izan den hasiera hori. Bai, horixe, bueno, badago beste ekoiztetxe bat, dauko produkzio bada, Madrilekoa, Gona Producciones, eta hauek jartzen dira baleukoekin harremanetan, bueno, euskal produkzioa ere sartzeko bertan edo izateko. Bai, eta nik uste beharrezkoa zela, ez, Mikeli buruzko dokumental bat egiteko. Bai, beraik Madrilen hasi ziren, baina, bueno, euskalduna dira. Eta pixkat horrela, Eider Gabilondok matxa egin zuen baleukoekin idurreta egotze eta nire artean, berak aurkeztu gintun, eta hortik hasi zen, gure harremana, hasieratik ondo film jauki genuen, eta bueno, eskaini zidaten ea gogo aukiko nuen Mikeleri buruzko dokumental bat egiteko, eta hortxetan ni proposatutakoa gustatu zitzaien, ze hori askotan esaten dut, ez, bai neukala argi zerbait pertsonala egin nahi nuela, eta ez MTV-ko dokumental horietako bat, ez delako ez da ere nire, ez naiz trebea, eta orduan, ez nire gauza. Eta nola josi duzu dena gidoia, ze badaude, hori irudiak, bai garai bateko irudiak, bideoak, argazkiak, artxibo lana badago, ikerketa lan handia egingo zenuen, imaginatzen dut, gero ze elkarrizketatu, nola izan da hori guztia, pixka bat lotzea edo? Bueno, lan talde oso on polit eta maitagarri batekin, azteko, ez, bai gidoilaria, gero montadorea eta dokumentalista bat ere egon dira proiektuan, orduan, bueno, denek genekien nora joan nahi genuen, eta zeintzen gure tesia, eta zer aurkitu nahi genuen, eta pixka bat horrela, ez, azkenean dokumentalean ere, gauza bat zu daukazun fantasia hori, eta bestea aurkitzen dezuna, ez, eta
artxibo irudien kasuan, ez genekien Zerto batuko zenuten hori agian. da, Mikelek zer eukiko zuen, edo, eta, bueno, pixka bat horrela jungea, gidoi bat zegoen hasieratik, baino gero, gidoi hori pixka bat zatitu, gauza berriak sartu, zerrak kenduta, eta horrela. Bai, ez, dokumental baten gidoia edo, aintzat tratamendua egiten Bai. denean, batek egiten duia, ez, bere estenen, sekuentzien eskaleta bat, eta horietako batzuk gertatzen dira, beste batzuk ez dira gertatzen. Nik galdetu behar nizun, zein den zuretzat paperetik dokumentalera geratu den eta ezinbestekoa izan den sekuentzia, eta baute dagoen gertatu ezin izan den sekuentziarik. Ze fikzioan dena egin daiteke, gutxu bera aurrekontuak ematen badizu behintzat, fikzioan dena graba daiteke. Dokumentalak baditu mogoiek. Bai, begira, gertatu zen gauza bat, guk hasieran estatu batuetara juteko intentzioa genuen, Los Angelesera, hor... Mikelen ibilbidean bai. Itxasoz bestalderako gune zentral izan delako Los Angeles. Hori da, eta Enrique Bumburian zegoen, eta orduan elkarrizketa ere pertsonalki egiteko genuen, gero Mikelek ere hor trubadur bat dago, dela areto bat ere oso famatua, Bob Dylanekan jo duela, eta hor genuen historian oso ondo arituta zegona, ez? Eta gauza bat zela eta bestea zela ezin izan genuen jun, eta batean Londres jarri zitzaigun mai gainean, eta hortik tiraka ere konturatu ginen, Londresek zentzu askoz handiagoa zeukala Mikelentzat Los Angelesek baino, ez? Beste trubadur bat dago hor, eta hori da benetan Bob Dylanek bere lehenengo kontzertua eman zuen aretoa, eta Mikeleri ilusio berezia egiten zion, eta adibidez hori ez, lehenengo tristura hori, eta dolu hori pasa behar, eta gerora esan genuen bitu, serendipia ez, jaten dena zela. Zan, gauzak gertatzen dira, behin guatzen ez Asier Altunak duela gutxi hemen izan genuen Karmeleren inguruan izketan, bertsolari dokumentalaren garaietan kontatzen zidala, egainak txapelkeita irabazi etzuenean, berak uste zuela dokumentala pikutora joan zitzaiola. Eta gero konturatu zela Maialen Lujanbiok irabazte ura izan zela dokumentalari gertazi zaioken gauzarik onena. Horrelako gauzak, dokumentalak hau du, fikzioak ez du aukera ematen, eta ze politiaz, Londresek... Londres izan zela Lujanbio eta Los Angeles gaina. Hori da, eta Mikeleri ere eman alizatea bere amets txiki bat ere bete du horrez, han jotzeak spoiler pixaten bat, dokumentalean berak abesti bat sortzen du, eta bukaeran ara juten da abesti hori jotzea horre bakarrik edo bere bira handi honi aurre egin baino lehen. Abesti eskakizun bat izan zen, edo gertatu zen. Gertatu zen. Izan zen, nik buruan neukan, fantasia bezala edo, nola jartzen diozu hau norbaiti mai gainean. Hori da, ez? Bilabetetan egin gauzu abesti bat eta gainea ez funtzionatzea eta gai honi buruz eta sortu zen, horrela nahi gabean, eta gero noski, fikzio kutsu bat badaukaz, baztentzea hor tirakaritik eta pentsatzen nun grabatu eta nola, eta baino berak sortu zuen operazioaren gau hortan, eta niretzako hori izan zen altxor bat. Mira, ze polita, ez, hori? Hori du ere dokumentalak. Hori da. Bai, hori ematen du. Bai, galdetu nahi nizun, momentu hortan adibidez, kamera nola txertatu izan duzun, ez? Ez dakit hor jarri eta denbora pasa egin duzuen, momentu batzuetan oso intimoak diren momentuak daude, agian berarentzat ere deserosoagoak izan zitezke momentua, ebakuntza bat aipatu duzu, ez? Eta ebakuntzaren momentu bat, ospitalean horre sartzen zarete hori guztia nola landu duzu berarekin, kamera ere izan ziren beste parte hartzaile bat eta nahiko, ez, natural sartze din hor. Bai, azteko respetu handiz, talde guztitik, ez? Eta gero oso talde txikia izaten, argazki zuzendaria, sonidista eta ni. Eta batzutan argazki zuzendaria eta ni bakarrik, ez? Eta, Mikelekin aurretik hitz egin da, eta hori oso pixkanaka, askotan planoak horregatik dira ere pixkatu urrutiago, ez? Kamera leio batetik begira egongo bagina bezala. Eta gero berekin hitzketan, hoxe, algenun moduan intimitate hori, gehiagizkoa izan ez edin, baina gustora gotza din ere bai. Neri deigarria irutu zait, eta honi buruz nik aurreko baten galdetu nion, kamera batzuetan ez, nola dagoen eta kamerari aurrez aurre nola begiratzen dioten. Hori uste dut autu bat izan zela, eta zergatik autu hori, uste dut
ematen diola, ez, toke berezi bat, ez gaude ohituak fikzioan are gutxio, baina, bueno, ni zinemaldian okerrespanago ikusi dut pelikularen bat, agian Imanolek ere ikusi du, non protagoniste kamerari zuzenean begiratzen dioten, eta beti izaten da, aiba, ez, begirada hori etorri da nigana. Baina dokumentalean... Onbuaren itzala. Horreri gertatzen da. Bai, nik Terra Negran ikusi nuen, okerrespanago. Eta pertsonaiari ematen diola kutsu berezi bat, eta hemen ere badago, ez, begirada hori. Ba, eske laugarren pareta ustea. Hori da, bai, hori da, antzerkikoa. Ez beti dago pareta bat non, bueno, pertsonaiak ez den pasatzen, ez. Ba, autu bat izan zen gauza desberdin askorengatik, ez. Alde batetik niri dokumentaletan molestatzen didan zerbait izaten da pertsonaia begiratzea hor. Ez kamarara, ez dakizu, ez bai, zeharka edo, norbait dago, ez dago. Eta, bueno, horri bueltak ematen eta nahi nun hitz egiten zuen jendeak audientziari edo begiratzea zuzenean, ez? Eta horra seginen barrazki zuzendariarekin teknikoki ere pentsatzen nola egin hori ze, klaro, zuk oso zaila norbaiti esatea, begiratu objetibora denbora guztian, ez? Baina horrelako elkarrizketa batzutan ordu, bueno, egin genuen hor trukitoren bat eta beraintzako erosoa izan zedin, eta bai, hori autu bat izan da, eta baita ere batzutan nire ahotsa azaltzen da, eta hori pixka bat horrekin lotuta ere bai, ez, nik nahi nun ikustea, Mikel etzegola bakarrik, eta bai zegola norbaitekin izketan, ez, eta bueno, bai, hor batzutan, hartzizana. Vibra tu voz, abrázame fuerte, hoy vuelvo a caer. Baila conmigo en la lluvia final. Hasta que el viento me arranque la piel. Mientras que una luz ari gara entzuten, bueno, txango dugu dokumental honek nahi gabe bultzatu duen sorkuntza hori. Estreinaldiaren egunean gara, ikusi genuen asteartean Mikel Eider Gabilondorekin, ez dakit antzinean, Anuska, Euskal Zinearen festan, baita ere, Eider ikusi nuen, gero Mikel ikusi nuen, jende asko zebilen, eta baina ikusi dugu, nola baita zinemaldi giro honetan txertatuta. Zer uste duzu espero dela gaurkoaz? Mikelen figura, oso figura ezagun bat da Donostian, baina kaso dokumentalean badaude Mikelengan ezagutzen ez diren alde asko ere, ez? Hor badagoela, bueno, beste Mikel bat erakusteko aukera bintzat ematen duela, ez? Bai. Zer esan, ni ere horren zain pixka bat, ez? Ea ze harrera duen, ea jendeak nola hartzen duen dokumentala, eta bueno, ez dakit zer esan. Nik espero dut, bueno, behintzat jendeak zuk esan dezun bezala, Mikelen beste alde hori ezagutzea, eta bea pertsona bezala ikustea, ez? Sombrero gabe. Mis ojos son hielo en un vaso de mar. Lluéveme dentro, no quiero escapar. Me quedo dormido una vez más. Abrázame fuerte. Entzuleok, zer esango dizugu, gaur arratsaldeko 7 eta 4 izango den estreinu hortarako sarrerarik ez dela geratzen, baina beti esaten dugu, azken orduan beti erortzen da zerbait. Bada ez bada, egon hor, eta gogo asko bali madaukezue, pena pixkat eman. Eta hurbildu handik, eta ez dakit, akaso. Baina bestela, lasaiago, bihar arratsaldeko 6 gutxitan, printzipen izango duzue ikusgai, eta baita bihar bertan, gaueko 8 pasean ere, rock and roll, bueno, azken urteetako rock and roll orduan. Garai batean rock and rolla beranduago zen, gaur egoia, arratsaleko 8 rock and roll ordua dira. Hombre bala, Anuska Aristimuñok zuzendu duen Mikel Erentxunen inguruko dokumentala, esan da bezala, ikusgai gaurtik aurrera. Anuska, bide ederra egin dezala, eta zuk ere egin ezazula bide gehiago, gurekin kafe gehiago hartzeko, eta egongo gara. Eskerrik asko. Con tus alas de sal. Keep calm and bigarren kafea.
entzuleok aurrera egin behar dugu, urrengo protagonistare gurekin dugu, eta minutuak hemen badakizue urre ere badirela. Aste honetan asko hitz egin dugu berataz, aitzaki asko eman dizkigulako berak sortutako musikak haren inguruan aritzeko. Karmele pelikularekin aritu ginen. Esan da bezala, Karmele pelikularen inguruan aritu ginen hemen Asier Altunarekin, eta baita Javier Barandiaran, eta Jone Laspiurrekin. Aritu ginen zerua baken inguruan Koldo Almandozekin ere, atzo lehenengo feedback eta sentsazioa jaso zituzten, naiz eta lantaldearen eta nolabait proiekzio handienak hor bertan izango den, eta aritu ginen, Popel Errautxakeko Oier Plaza eta Kote Kamatxo animatzailearekin ere hemen, eta 3 kredituetan konposatzaile bat dago, baina esan daiteke 3 konposatzaile ere badirela. Pelikula bakoitzak berea exigitzen du, eta Aitor Etxebarriak jakin du pelikula bakoitzari ematen pelikulak berak edo telesaiak kasu honetan, Zerua Baken kasuan, eskatzen duena. Egun ondo, ongi etorri, Aitor. Egun eskerrik asko zuri. Zinemalditik zinemaldira ikusten gara, edo bestela kontzertuetan ikusten zaitugu, baina hor bueltan. Edo jaizetan. Hori da, baina aizu Karmeletik abiatuko gara, menatzen ikusten gara irudiak. Ze bada pelikula bat, oso pelikula handia, aipatzen genuen lehenkoan Asier Altunarekin, Txintxua Filmsentzat eta euskarazko eta euskal ekoizpenentzat pelikula erraldoi horietako bat, eta non musikak ikaragarrizko pisua duen, eta ikaragarrizko distira hartzen duen lan handia egin duzue, eta hor uste dut egon dela gakoetako bat rodaje aurretik musika asko bazegoela, eta horrek musika intradiegetik horretan eman duela, musika oso sinesgarri egoteko aukera ez. Bai, proiektua, zuk esan zulez da, proiektu handizetan, hiltzako kriston erronki izen zen, gioitxik, aparte historia, gure herrizen historia real bat da, eta ez dakit, alan bai Txomin Letamendi trompetisteri trompetako piezak sortzie, Karmeleri pianoko pieza originalak sortzie, eta Eresoinka, ez dakit, ulie puntan bajatzaz, Eresoinka oso importante da gure herrizentzako, eta amabe dantzariz eta ukiot, eta ez dakit, espeziala izen den itzako proiektu, eta hori, erronka bat dela, urte-bete harinau egon ginen, piezak konposatzen, eta horrek ez egiten da benagaz, ez da, konposatzie, grabetie, aktore diferentiek ikestie pieza horrek, eta horren, politxe, gogorra bebai, eta disfrute bengu, Asier eta ekipoa oso agradabli lan eitzeko, eta oso posik. Diodan bezala, pelikulak pixua handia du, tamen Asierrek egiten zuen nabardura ez, musika intradiegetiko asko dagoelako, entzuleari hau ere, akaso kontzeptu hauek ibiltzen ditugu hemen, eta gero entzulea pixka galdu egiten da, intradiegetikoa da, historioak berak duen musika, ez gainetik jartzen zaion beste musika dramatikoago hori ez, eta hemen pertsonaiak musikariak dira, Eresoinka agertzen da, Eresoinkaren piezak, eta hor, bazegoen zerbait, nolabait abia puntu, esango nuke Sorozabalen lan hori ez, Suite Baska delakoa, baina hortik aurrera, konposatu duzue dena. Ia dena. Eresoinkak, por ejemplo, Gernika bat abesten da, eta nik sortunekoa da korurako Gernika pieza bat, jaseko pila bat izen da danetarik, jazz, dantza, grabe, koruek, orkestak, piano klasikoak. Jazz baino latin kutsukoa. Bai, de repente, hori dana, por ejemplo, Caracassekoa, da bai politxe zatie, engune da regrabeu Txomin Letamendi joan Bilos Caracas Boys talde ospetsu baten, bertan, Caracasen egon zanien exilioan, eta hori repertorio hartugu, eta gu grabegu hemen barriro, eta izen da, lana politxe, baina gero ikustezu perspektiba, eta zelan amaitzugu hau dana eitzen. Baina egin duzu, Engo.
Abesbatzak ikusten ditu pelikulako hainbat Bai. momentutan, abesbatza hori ari da kantatzen, baina abesbatza horiek grabatutakoak ere Hori dira. da. Akaso momentu batzutan ikusten ez ditugun abeslariak egon daitezke, hor Bai. badago ez, distantzia bat igual Bai. estudiotik estenara, baina kantatzen ari diren hori sortu, grabatu, Bai. egia asko dago musikalki pelikulan. Bai, eta asko dire, estudioan grabe daben asko, gero die agertzen dizenak bertan aktore moduen. Eta hori oso politxe, da eurentzako ben ikusten dute kup taldia izan zen lagunduzkuneko oruko komposizio guztiakaz, eta bai, oso polita, eta bai, ez dakit musiko moduen be bai, hori komposizio originalaz aparte, ero estadie jetioa izanat ez aparte, honek danak grabetie eta pentsetie, sobre todo, Asier Altuna gazta ekipo guztizegaz da lujo bat. Denpori ukitzi hori dana hitzeko, Asierre pesazten nik biot nonor egon bidana hor buru belarri aurretiz, danik esan etxon. A ber, lietan abil, baina denporiatakot eta gongon azta benetan egon ginen, korretan az, eneko gaz guai trompetie, azte artero etortzezan nire estudiora, Ruben Salvador etortzezan estudiora, maizu moduen, eta goten nirean estudioan, kasi piezak adok eitzen bertan. Piezak moldatu itxezien apurtzu bebe bai, eneko ensaietan joatezan inien. Horren izen da, bai, lan politxe bai. Hor, aipatu ditugu pieza batzuk enekorentzat, entzuten ere ginen txomin pieza bera oraintxe, aipatu ditugu abesbatzako konposizioak, niri badago abesti bat, noiz kaleratuko duzuen, ze hori ere bada galdera bat, ea banda sonora hau publikatuko duzuen, bada momentu bat Parisen, badagoela tipo bat, Gibson gitarra akustikatekin, violin bat, eta tipo bat kantuan. Bai. Hori, hori ez dakitzatarako bagun, hori da Asierrek botazten lehenengo WhatsAppa, usten dut, zala hori abestize abesten amen bertsoafari baten. Oen dara urtik, ez azten, hau grabe bigu, hauen bigu, moldaketa baten bigu pelikularako, eta beste gunien sartzen WhatsAppien, ia zenbaden poradaragun lanien proiektu honetan, eta bi urte, oen dala bi urte hasi ginen, eta lehenengo WhatsAppa izen zen, Asier esaten, gureot, hau bai ala bai, eta doz bai honan, ez da dauzan, ere zoinkako serien ero, eta doz, eta hor da, justo Txomin eta Carmel eskuen moten dizen momentu, eta... Pelikularen atzean badago konposatzaile bezala lan bat, lehenengo garaia ulertzeko, pentsatzen dut, bai, musikaren historia musikariok ikasten duzue, eta bai, badago hor, baina oso garai konkretuaz ari gara. Eresoinkak zer egin zuen, zer konposatu zen beraientzat, ze jazz bai zegoen garai honetan, eta zein ez, ari gara, jazza Europan oso iritsi berritan egon zitekeen, akaso Caracas'en garatuago ja, hor egon da ez, dokumentazio lan bat musikari bezala ere ondia. Oso handize, eta ganera iztena ikesi pilo bat, eresoinkako liburu bat topene ban, oso interesantie, amak konsegi duztena, eta hor egon itzen erosenkako grafika, artiepe bai, tremenda gertizan sexta puntako jokalari bat, apaiz bat, sexta bat, imaginario guztize bertako epokakoa zan oso interesantie. Eta egize da, Logan, por ejemplo, Logan montadorie, frantsesa dala eta bar, da jaseko, bai, Logan Dufresne, da super jakintxue jasan, eta horren egon ginen, kriston lan haitzen, sei jazz, sei jazz Parisen, sei jazz Bilbon, bai, bueltetan da Txomin Bilbora, eta ia sei jazz joten bien hemen, bai, sei jazz lantzen bien, eta apur bat izen gara bastante estriktoak rakor historiko musikalagaz, hori bai basala, pelikuli ez da musikal bat, baina jente asko kezasku urtezan izinetik, esan man, baina esto jakin, kasi musikal bat da, eta horrein karo zen genuen, esto guengo, por ejemplo, Carmelek iditzen dugu pelikuli berak pianoa joten. Eta bai, zen, ze joko ban, ero ze iturri, ez da ze iturri helduko ziren ondarrure bebai, ero, horren bai egon garela bastante, denpori ukigu bueltak emoteko, gauzelita, analizetako, eta bai, grabeu, ez, hau ez, por ejemplo, pianoko pieziti moitzaguz, hainbat eta hainbat buelta. Asik eran zan apur bat bertxo ritmo erantza urbiltzen zan, baina gero igual gure genuen egin horan apur bat soia hau ebe bai, moitzaguz pioa buelta, eta bueno, alzan egon diferente, baina ikusten dute,
sensazioa dekogu lan ederren gule eta lan askoen gule, horregaz tranquil gauz, bai. Polit izan zen joan den egunean, Victoria Eugenia Antzokian ere soinkaren errekreazio hori abez batza jontatu eta antxe kantatzen jarraitzen dituzten kup eta, kup inguruko abeslariak, nolabait Victoria Eugenia bihurtu zelako pelikulako estena ere, ez da? Bai. Ni pilo bat emozionen nintzen, izan oso politxe eta ganera abestu originalak babaika abestu biezen, pelikulak abestu originalak, eta entzune banin Gernika, grabeta dekoat, de hecho, hor nago, a ver, noiz. Bideo bat oso politxe deko grabeta mobi egaz, izan oso... ez dakit, die gauzak zaintzen dizenak, ez da bai txintxuak, eta Sierrek eta Marianek, eta danak zaindu itzen, abez gauzak ez toi ez piloto automatikoagaz, ez da? Horren danari, ez dakit, interes artistiko berezi bat emoti eta zaintzi gauzak nik uste importanti dela, bestela pastan die pelikulak, eta venga, jazta, urren gora, ez da? Hau izen da bastante, mimo espezialaga zeinekoa, eta entusiasmoagaz, danon entusiasmoagaz entusiasmo barik ezingo zan olako pelikula bat. Hain interesgarria da musika, badagoela momentu batzuk pixkat frikismora eraman gaituztenak, ez? Uste dut Gernikan bertan dela, ere soinkako abez batza hori kupari denean, entzuten da aretoan nota grabe bat, bajo batek ematen duen nota grabe bat, pixkat horra, eserlekuan atzera egiten dizuna, eta hori, eta nik ez dut belarri absoluturik, ez nekien do de cerdo delako horietako bat zen, zertzen, baina Xabier Ormazabal kupeko abeslaria hemendik pasatzen lenguan Victoria Eugenian abestuta gero, eta onaxe sartu nuen, eta mikrotik kanpo, Xabi, zen nota da hori, eta beraipatean egon ginen zure partiturak ikusten, eta erre bat zen, baina eske zeuden 3 pertsona arre hori ematen koroan, eta kriston indarra hartzen zuen nota horrek. Noski, grabatzeak eta estudiotik igarotzeak eta zine egiteak ere ematen du, pieza bat ere nahi den dramatismora eramateko aukera, ez? Eta autu horik egiteko nahasketan grabe hau jarriko du hemen aurrean. Eta mikroak eta zelan jarri, eta estudioan, eta meka estudioan egon ginen grabetan, eta denporiuk egunen bastante, pelikula musikal kasi bat dalakoan, hartu genuen lizentzize bastante frikietako, eta egoteko oso atento grabaketari, eta teknikari, eta egize da, apurra kabalge behitzen da aurrera, esatetxonen beran aizie, espaten gogoraten txarto, beran aizie, ez da bera hilakoan artien, Carmelen anaizie, eta hor geruza txiki bat, gero sartzen da Gernika letra barik, geruza txikitzuekaz, da gero dermendien, ez da duzu, ostras, no? Ze pasan hor koruagaz, da hene korua gartzen da. Hori joku askotan nengu. Pixat estradiegeticotik intradiegetikorako transizioiek eta. Eza politxe da bebai, azik era bebai, saldizen bebai, derremendien erizainak dauzenien bertan, ostras, ez da euskoruek sartzen modu normal baten, ez da dau aurretiz dator koru bat, derremendien korua besten da, horren bai izena transizioak eta dana oso fin joan berri zen gara, eta bastante obsesionesku bari gotiek, dana super fin, eta gero postprodukzioan bai egon pilo bat. Muntaian lan asko dagoela. Eta sinesgarritasun horretan ere aktoren lana oso garrantzitsua izan dela, bereziki Enekorena, da Jon ere pianoa jotzen ikusten dugula, baina Enekoren trompeta digitazio, hau muskulaturaren mugimenduak egiten dute, norbait eraman pentsatzera bera jotzen ari dela, eta hori oso garrantzitsua da pelikula batean, musika hori sinisteko, ez? Ez que heldu zan momentu bat joitzen mana, ensaio batan ja, oza izen zan, helduko da jotera, eta gatsa da, eta eneko da pertsona oso musikala, eta ikesi, eta piano ikesinekoa txikitzuten, eta solfeo eta bat, horren lagundu ditzen deu, baina, jaskeneko gunetan bera joten man trompeti, eta agoan muskulaturi eta digitazioa ikestie, ez dakiz eman minuto joten dauzen. Eta 11 minuto esaten duela berak. Hori da, nitzako da, horien jartzeko gauza bat, aparte, bere personaia zelan konstruidu da ben, gero, ostras, da extra oso handi bat ikestie trompeti joten. Beste galdera friki badaukat. Digitazioa erreala da, edo relatiboa da, edota abestien tonalidadeak digitazio
horri egokitu dizkiozu edo zegokiona ikasi duta puntu? Lehenengo, kasi lehenengo abestizek egon ziren. Eta horren abesti horretan ikeziman, abesti horrek exactamente, nik uste dut, eukiko bazen herramienta batzuk harina Rubenek emonikoak, baina gero abestiak zauden egin eta ikaste bazen ja, eta horregatzen moldatzen kasi joaten ginen, joaten ginen estudioan, eta nik etxen bazen hasik eran digitalki, gero etortzen Ruben, grabetan genuen, da gero eneko ikasten bazen, da gero moldatzen genuen zen, izan da bastante joan eta etorriko lana. Aizue, Karmele aipatu dugu, soilik musikagatik ikustea merezi duen pelikula, beste arrazoi askorengatik bai. Popelin inguran egon ginen atzo, baina tira, Zerua Ahoaken estreinoare hortxe bizi-bizi da, gaur izango da nolabait lantalde guztiarentzat, prentsaz gain publiko zabalarentzat proiekzio hori, eta igandean gainera Euskal Telebistan edo primeran plataforman estreinatuta izango da, beraz, hontaz ere hitz egin behar du. Zerua Ahoak bada Ondarra Ahoaken sekuela bat, baduena Ondarra Ahoaketik zerbait, baina oso bestelako ere badena. Eta oso musikalki ere erronka hori egon dela, ez? Honek izan dezala koherentzia puntu bat arekin, baino ez dadila izan ura. Uste lortu duzuela, baina oso zegoela buruan, hau, ez da? Exactamente, hola, izan da. Azkenien bai nahiko impactu ekiban, leonitzako almenos jente asko kiraztesten, Jose, ze Ondarra Ahoakeko soinu bandi, eta ze karakter ere montxon serizilit, horren ezkenun gure galdu hori, baina bai hau Bilbo da, industriala bada, zikina beda, eta kasi akordiek eta jantzekoak, esango genuen, como harmonize da nahiko antzekoa, baina teksturak eta oso diferentiek, eta gero bai badeko energi gehiza momentuke. Motorrak eta da, eta deko beste hiriburuko argizek, zementoa, eta koldok bat zen argazkizek pidioa, koldo da bai da, direktore bat oso ingarrantzia, emotezio garrantzia asko musikiri, espezialmente. Eta botatzen da baina zementozko bloke baten argazki bat Bilbon da, hau da Zerua Ahoak, eta nik, hau da Zerua Ahoak, eta egiz izan zikina, hau jarri zuen piezia, beste, igual harmoniak eroatezku Ondarra Ahoakera, baina sonoridari da asko ziuna, eta igual thriller hau, esango neman igual, esati garen. Zerua Ahoak izan da beste erronka horietako bat zinemaldi honetan, eta erronka horrek ere, suposatu du nolabait, murgiltzea telesail baten traman, akaso pieza txiki asko, momentu txiki asko, musika askoz, kasu honetan extradigetikoagoa, askoz bultzatzaileagoa, eta asko oso momentu txikitan, ez? Eta hor, oso bestelako lan esango genuke, ez? Oso desberdina. Nahiko desberdina, ez da egone, hori ez da egone, kontuz, hor dau sorpresatxu bet, ikusiko zera. Hau da guztia, nik atal bat ikusi dut, eta gordeta daukat lehenengoa, bai. Eta hori, karo, bai, egon die gauzantzekoa, bai, egon die konexinoak Karmeleko elanetxeko moduegaz, baina egize dau, dala gehiago, hori, gauza txikitzuek transizioak gero gauza ondizepe, bai. Por ejemplo, Karmelen, soinu bandie, txikitzu intentegu izeti pelikula guztizen zier, abestuneko eta joniko gauzasko egon die zuzenien, baina Zerua Ahoaken hartu guz lizentzizek, motorra badoien muskiz erantza, hor algara joan topera, kriston ritmoagaz, elektronikoa, aereo haue, eta egiz izan, betxu, niri pio guztetea azte ganera musika elektronikoa, eta investigeti alako gauzetan, eta egiz izan, asko disfruten dut. Ondarra, egitarri aztezkaro, Ondarra Ahoak izan zanuen dara 5 urte. Eta bendera binen, ona huelteti Zerua Ahoaken, barriro koldogaz eta Nagore Aranburugaz eta itxielan, eta oso impresionante izan da.
Aitor Etxebarria jarraitu musika egiten, zineak behar baitu, eta askotan txalotu badugu zerbait zinemaldi honetan zehar bada euskal produkzio handiak ikusi ditugula, baina euskal produkzioen atzean euskal industria oso bateri ikusi dugula, badagoela zine zuzendaritza, jantzitegia, makillajea, esparru guztietan Euskal Herriko talentoa dagoela, eta musikan ere bai, beraz, zorionak godokizuenagatik, eta hurrengo zinemaldi baino lehen ikusten dugun elkar, baina bestela, atorren urteko zinemaldi egingo dugu itzordua. Eskerrik asko eso ere, honetan. Ondarra hoakera itzuliko gara, 5 urte atzera egingo dugu, hemen alaxe deitu zion Aitorrek, Polysix Bass Gay Reactor Electronics pieza honetara. Eta segituan azken minutuetan, gure azken protagonizarekin murgiloko gara entzuleo, 11:45 minutu, hementxe Naiz Irratian, Bigarren Kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Entzuleok 11:46 minutu, eta oren bai, zinemaldiko saio berezionen azken txampan murgildu behar dugu. Zaila izango da Ramon Saizar Vitoriaren 100 metro irakurri ez duen euskal irakurlerik topatzea. Eta irakurri ez duenak, ziur pelikula ikusi duela. Eta oraindik ikusi ez duena, ez dakit zertan ari den. Baina jakin dezala, zinemaldiak gaur aukera eskiniko diola. Beraz, aitzakiarik ez. Naizenean loratzeko ematen du joan direla 10 urte. 70ko hamarkadaren hasiera. Goizeko 8 dira. Jon korrika doa, etxi-etxian Donostiako Alde Zaharrean barrena. Atzetik segika du polizia. Hiria esnatzen ari da eta normaltasunez ekingo dio egunari. Iesi doan bitartean, korrika 100 metro egiten duen bitartean, Jonek bere bizitzaren errepasoa egingo du. Memoria ariketa bat egiten du Jonek 100 metro horietan, eta horixe da Euskadiko filmategiak egunero egiten duena, memoria ariketa kolektibo bat. Eta horren adibidea da klasikoak aterkia. Aterkia diot jarduera asko biltzen dituelako, eta horretaz hitz egiteko gurean dugu Jon Lopez, egunon. Kaixo, egunon. Egunon. Aritu gara aste honetan zehar gure gonbidatuei galdezka, ea gogoan duten zineman ikusi zuten lehen pelikula zein zen, eta horixe galdetu nahi dizut. Esango nuke, ez dakit, ni oso txikitatik joaten nintzen zinera, gure aita zine proiekzionista zelako, hemen Donosteko Gastonia zinematan, eta han egoten nintzen, txiki nintzala, kabinan sartuta. Eta esango nuke, 5 semanas en globo, edo Hollywoodren versio bat dela, hori daukatola buruan pixkat borroso xamar, eta gero asko oso ondo horitzen dut, adibidez nola ikusi nuen Star Wars, la Guerra de las Galaxias, dituzten bere garaian, eta horrek txunditu egin dinduen. Baina ez dakit oso ziurrez nago, baina hori izan daiteke bai. Baina energia pixka zinema paradiso zen, Juri. Zebera ara joaten zen proiekzionistaren gelara privilegiatuen moduan. Txikitatik horrela tokatu zitzaigun, eta horrela egin genuen. Eberezia. Eta orduan argi izan duzu, zuk ere, ez dakitez orain gonbidatu zaitugu Euskadiko filmateiko parte izan da, hori kontatuta, txikitan hori kontatuta, familian etzen inoiz harritu ez, inor harritu ez, bidea zinemari lotuta egingo zenuela
nik beste hilo batetik jo nuen, kazetaria naiz, beraz, baino, bueno, beti filmategiarekin oso lotuta, eta beti minduta esan dezagun, ez? Aipatu dut nik klasikoak aterki badala, gauza asko barne biltzen dituelako, ez? Jarduera asko eta gu zinemaldian gauden, baina hau ez da mugatzen. Donostiko zinemaldira egiten dira gauza gehiago, Bilbon Arte Ederren Museoan, Gasteizen Artiumen, Iruñeko Golem zinemetan, Donibane Loitzuneko Leselek zinemetan, bueno, gauza asko egiten dituzu eta denak kontatzea zei izango da, baina nola deskribatuko zenukezuk klasikoak, Marka? Ze zaila. Azken finean, nik filmategi batetik nator, eta filmategietan saiatzen garena da, hau da, gaur egungo belaunaldietakoak ikusten ditugun filmak, hemendikan 20, 40 edo 80 urtera ikus daitezen, ezta? Gaur egungo Karmele edo Maspalomas ziurrenik hemendik 40 urtera klasikoak izango dira. Euskal zinemaren klasikoak izango dira. Edo izan daitezke. Eta guk horretan egiten dugu lan. Hau da, hemendik 40 urtera zinera doazenak, ez dakit zineak existituko diren, espero dut baietz. Baina film hori ikusi nahi dutenak aukera izan dezatela modu honean kontserbatuta egon direlako. Eta horregatik esan dezagun klasiko bihurtze hori da batez ere konserbazio kontu bat. Guretzat oso garrantzitsua dena. Guk horretan egiten dugu lan egunero. Eguneko 24 orduetan gure kamera refrigeratuak lanean dabiltza. Eta zertarako, ez dakit kalidade handia duten filmak diren guztiak, baina denak dira garrantzitsuak guretzat. Eta etorkizunean, areta garrantzitsuagoa izango dira. Garrantzitsua hori, ñabardura hori denak dira garrantzitsuak. Zalantzari gabe. Ikusten aritu gara egun hauetan ez, gaur eskeniko da adibidez, klasikoak aterkipean 100 metro, aipatu dut nik hemen gure atzen ikusten ari gara. Honek ez du soilik balioa ez, pelikularen gatik eta kontatzen duenaren gatik, edo liburuak duen garrantziaren gatik. Egun hauetan trailerrak eta ikusten pentsatzen genuen, wow, Donostia. Ze desberdin Donostia 100 metrok irudikatzen duena, eta gaur hemen zinemalditik ikusten ari garen Donostia horretarako ere balio du. Ni Donostiako partezarrekoa naiz, eta oso ondo gogoratzen dut, akontozimentu bat izan zen, 100 metro rodatu zuten bola daura, Konstituzio plazan hor juntatzen ginen, osoko hor guztiak hori ikustera, eta aldatu da, existitzen ez diren denda asko dago, jende asko, ezagun asko ere, estrak ere badaudelako, eta auzoko jendea da. Eta baina horretarako balio du ere zineak, eta zineak konserbatzeak, beti gure etxeari gloreak botatzen dizionez. Baina azken finean, gauza horiek ikusteko, edo ikerketa bat egiteko, ikerketa antropologiko bat egiteko, zalantzari gabe, gure etxera egunero datoz, filmategira egunero datoz, ikertzaileak, tesia egin nahi duten ikasleak, ekoiztetxeak, artxibo irudiak hartu nahi dituztenak, eta agian ikusi nahi dute, ez dakit, Santa Maria Elizaren alboko edizio hori nolakoa zen, edo Bilboko ezkerraldeko Sestaoko, ez dakit eraikin nolakoa zen garai hartan, ezta? Eta hori, azken finean, ikusentzunezko ondare horrekin jaso daiteke, eta guk hori egiten dugu, jaso hori. Bide batez, baliatuko dugu momentua, gure entzulen artean egongo da, eta etxean ez dakize garaiko irudiak inoiz topatu dituenik, eta oraindik filmategiaren eskutan jarri ez dituenik. Mesedez, zoazte filmategira, ez dakizue antropologiak, soziologiak, historiak, arkitekturak, euskal zineak berak ere dokumentalgintzak nola eskertzen dugun, gerora zinemaldian jendearen doaitza horiek, etxeetan agertu diren garai bateko zinta horiek, balio ikaragarria dute eta beraz hartu molestia txiki hori benetan filmategiaren esku jartzeko. Eskertzen dizut deialdi hori egitea, jendeak askotan esaten du, etxean azaldu zaizkit, ez dakit, aitonak filmatutako edo aitak filmatutako Super 8 milimetrotako pelikula zahar batzuk, baina hor gure ezkontza edo nire jaunartzea saltzen dira, baina hori itzaien importata. Nik beti berdina esaten diet.
Ez, zure jaurlaritza ez zaio inori inporta zure familiarekin duta. Baina bai agian ze soineko Hori da. zenuen, edo nolakoa zen ez dakit inguruko etxe hura, edo Ze eliza... ibilgailutan iritsi zineten. Alaxe da. Azken finean, garrantzia datza ikertu nahi dazunaren arabera. Eta gure etxera atoz ikertzaileak edo zer gauza ikertzeko prest daudenak, edo ikerketa oso bereziak egin ditzaketenak. Beraz, ikusentzunezko ondarea da hori, Euskal Herriko ikusentzunezko ondarea da, nahiz eta zuei iruditu ez zaizuela ez dela garrantzitsua, dena da garrantzitsua. Eta etorkizunean are eta garrantzia gehiago hartuko du. Eta horregatik gaur egun gorde behar ditugu ondo digitalizatuta eta gero pelikula originalak analogikoak balintza egokitan kontserbatu behar dira gure kameretan adibidez. Zinemaldian gaude eta galdetu nahi nuke ea ze hartu eman daukan orokorran zinemaldiak Euskadiko filmategiarekin, hau da. Uste duzu zuen jardunean eragina duela hemen Donostian nazioarteko zinema jaialdi bat izateak? Zalantzarik gabe, asko gainera. Eta onerako, noski. Lan pixkatera ematen digu, baina kontutan hartu behar dugu ere gure zuzendaria, Josean Fernandez ere zinemaldiko zuzendaritza batzordean sartuta dagoela, beraz, hanka bat daukagu alde batean bestean, eta zinemaldian azkeneko bi urtetan iaztasioarekin eta aurten 4 film zoragarri hauekin klasikoak atal horretan murgilduta gaudela. Eta baita ere parte hartzen dugu Donostia International Physics Centerrekin belodromoan egiten diren aurren emanaldi zoragarri horietan. Hori bai dela benetan zoragarria guretzat, ikustea 3.000 aur Totoro adibidez aurten ikusten belodromoan, zinezaletasuna sortzeko, ez dakit, horrelako ahalegin txiki batetan, baina benetan aberasgarria da ze ondo pasatzen duten ikustea, ezta? Eta guretzat oso garrantzitsua da zinemaldia hor ondoan egotea, atez ate gaude tabakaleran, eta eguneroko lan egiten dugu beraiekin. Aurtengoa ere gainera berezitasunetan edo bitxikerietan sartuta pelikula asko dira klasikokoak, baina 100 metro daukagunez hemen atzean jarrita, atzo gurean izan genuen Patxi Bizkert onboaren itzala aurkezten, eta 100 metron Patxi Bizkert daukagu. Protagonista nagusia da. Protagonista nagusia da Patxi Bizkert. Aurpegian ez nabaritzen da urteak pasa direla, eta ze polita zinemaldi berean ikustea, ez dakit ez, euskal sortzaile baten bi alderdi horiek, hementxe daukat Patxi aurkezten pelikula bat, baina hementxe daukat. Gure aktore Star System horren aitzindari ere badelako, eta ikustea bera oraindik zinean pelikula estranatzen zuzendari lanetan, eta uste dut badela oso... Bai, eta batzuk oraindik aktore lanetan ere jarritzen dute, eta benetan pozgarria da ikustea, bigarren bizitza bat nola ematen zaien film hauei zahar berritzen direnean, ezta? Guretzat izan da oso lan berezia, batez ere, iaz, Atasio oso ezaguna zen, estatu mailan batez ere. Baina, sekulako sorpresa hartu genuen, Atasio aukeratu zutenean Canneseko festivalera joateko. Cannesek badu atal bat zine klasikoari buruzkoa. Eta gero Cannesek joan zen Boloniako festivalera, eta gero Donostiako zinemaldian. Beraz, munduko zine klasikoko jaialdi hoberenetan parte hartu du. Eta jende askok, estatutik kanpoko jende askok, deskurritu du Tasio, eta askok esaten ziguten, ze pelikula da. Eta film hauekin, gauza berdin egin nahi dugu, eta badakigu ez dutela izango horrelako ibilbide, naziarteko ibilbide izugarria, baina gure klasikoak dira. Euskeraz egindako klasikoak, 85 euskeraz errodatutako klasikoak dira, eta sekulako garrantzia du nola egin zuten, nola lan hau, 85ean, euskaraz, kontutan hartuta 4 pelikula direla, eta 3 zuzendarik ez egiten euskeraz. Bakarra zen Angel Ertxundi, euskal hiztun bakarra, eta teknikariek ere garai hartan ez egiten euskeraz, beraz, ez zen bate erreza horrelako proiektu bat aurrera ematea, eta egin zuten.
gustora arituko gineke denbora gehiago zinemaz klasikoetaz, gure historiaz hitz egiten, baina eguerdiko 12ak gainean ditugu eta gainera zinemaldiko seta itzaltzea tokatzen zaigu. Bai, zinemaldiak oraindik bizirik jarraituko du entzuleok, baina gu ja astelenean gure ohiko laborategitik egingo dugu bigarren kafea, eta orduan, izango dugu zera hartu, akaso zero ospatu ere bai, uste dut zinemaldiak beti ematen duela zero ospatua, baina ospakizun handiagoetarako prestere bagaude, gerteatu beharko balu, bien bitartean, agur esatea geratzen zaigu. Eta eskaintzea gure gonbidatuari 11etako bat, gure konfiantzazko jatetxean. Hori da, ze Gronx jatetxe izan dugu bide lagun aste honetan guztian, guk indarrak bertan hartu ditugu, beharrezkoak, bertako arrautza benediktinuen zale amorratu izan gara, gure aktore, zinemagile, ekoizle eta bestelakoek diamantezko gosariak tarte hori gozatu izan dute, eta zer esango dizugu, Jon Lopezi dagokiola gosari hori dastatu eta... Gosaria ez da dagoeneko, Bueno, brantxa izango da, 11etakoa, 12takoa. Zaldipiko arrautzekin egindako gosari zoragarriak, beraz, Jon, orain ez izugu esango aukeratzeko, baina arrautza benediktinoak izokinarekin, urdaiazpikoarekin edo maskarada kabezadarekin egiten dituzte, hiruen artean hirurak onak. Aukera zaila, Zurekin hurbilduko gara orain, aurkeztuko dizkizuegu Eitziber eta Ibon, eta goza ezazula diamantezko gosari hori. Mila esker gurekin gaur izateagatik, mila esker zinemaldiaren baitan ere tartetxoa ateratzeagatik, Euskadiko filmategiak egiten duen lan guztiagatik, eta jarraitu horretan, hartuko ditugu kafe gehiago ere. Eskerrik asko zuek. Entzuleo, goizeko 12ak eta minutu bat gaur ere berandu informazioari txanda ematen, baina ja hemendik aurrera pakea emango dugu, zinemaldiaren saio bereziabek hementxe amaituko dira, astelenetik aurrera bigarren kafeak bere ohiko bideari helduko dio, izango dugu noski zinemaldira begira jartzeko aitzakiarik, eta noski zinemaz hitz egiten jarraitzekoak ere bai, ze sitxesen esaterako euskal produkzio interesgarriak ere badatoz, zinea ez da amaitzen zinemaldiarekin, beraz, hori. Astelenean berriz ere ikusiko dugu elkar, goizeko 10:05, oraintxe hemen informazioaren txanda, naiz irratian eskerrik asko hori izateagatik, eta astelener artea, jo! Keep calm and bigarren kafea.